Bueno, egun on eta ongi etorri Hobeki elkarteko 2024ko jardunaldietara. Ni Andoni Zuriarra naiz, Berastegiko alkatea eta Hobeki elkarteko lehendakaria. Ezer baino lehen, eskerrak eman nahi nizkieke, Lea Artibeko mankomunitateari, berau osatzen duten udal guztiei, gaurko jardunaldia, bertan antolatzeko aukera emateagatik. Eskerrak aldi beren gaurko hizlari guztiei eta noski jardunaldi honetan parte hartzeko izena eman duzuen guztioi. Ongi etorriak. Hobeki elkartea Euskal Herriko toki erakundek osatzen dugun elkarte bat da eta hondakinen kudeaketarik eredugarrienak eta jasangarrienak sustatzeko helburua daukagu. Gaurkoan hondakinen murrizteari eta berrerabiltzeari buruz ariko gara. Izan ere, azken urteetan aurrerapauso nabarmenak egin dira hondakinen sailkatzeari dagokienez, baina nola pasa birziklatzea helburu duen hondakinen kudeaketa eredutik murriztea eta berrerabiltzea helburu duen hondakinen kudeaketa eredura. Salto kualitatibo hau nola eman jakiteko, dauden aukera eta erronken berri emango diguten hainbat hizlari izango ditugu jarraian. Aldi berean, Europan zehar arrakasta izan duten hainbat udalerrietako esperientzia konkretuak ezagutzeko aukera ere izango dugu. Espero dugu gaurko jardunaldi hau zuen interesekoa izatea, baliagarri izango dela Euskal Herri osoan hainbat eta hainbat proiektu interesgarri martxan jartzeko. Hobeki elkarteak aurrerantzean ere halako egitasmoak hauspotzen jarraituko du. Gure elkarteko kide izanez, antzeko ekimenak sustatu nahi dituen Euskal Herriko toki erakunde orok gure etxeko atea zabalik dauka. Eta hemendik aurrera, Gorka, zurea da hitza. Mila esker Andoni, eta Hobekiren deialdiari erantzun diozun guztiei. 82 pertsonek eman duzue gaur antolatu dugun jardunaldian parte hartzeko izena, 52 pertsona zaudete online pantailaren bestaldean eta 29 pertsona hemen, nire aurrean Markina Xemeinen. Ongi etorri guztiak. Gaurko saioak hiru zati nagusi izango ditu. Lehenengo zatian, 9:10 Europar legediak hondakinak murrizteari eta berrerabiltzeari buruz zer dioen aztertuko dugu. Bigarren zatian, 10:11, berrerabiltzea Euskal Herrian ezartzeko beharrezko liratekeen azpiegitura, lankidetza publiko-pribatu eta estandarizazioaz arituko gara. Eta azken zatian, 11:30 1:00, Europar Batasuneko hainbat herri eta hiritan martxan dauden 5 arrakastako esperientzia pilotu den berri izango dugu. 11:00 11:30, hamaiketako hartzeko ordu erdiko tartea ere hartuko dugu, bestela zuek gaur ez zineten hemen egongo eta. Hitzaldi bakoitzaren bukaeran, galdera eta iritzietarako tarte bat utziko da. Bai? Hemen zaudetenok, mikro bat emango zaizue, mikrotik hitz egin behar da mesedez eta etxean zaudetenok, idazkiri txatean idatzi, galdera bat daukat esanez, eta berak, antolatuko ditu zuen txandak. Ingelesetik frantseserako itzulpenak ere Zoom plataforman bidez, edukiko dituzue eskuragai. Gehiago luzatu gabe, lehen hizlariari emango diogu txanda. Bera Joan Marc Simon da, Europako Zero Zabor elkarteko fundatzailea lagun zaharra da jada gurean. Hobeki elkartea osatzen dugun herrietako hainbat ekimenetan parte hartu izan duelako. Klima larrialdiaz galdetuta dio, ekosistemaren eta kulturaren desagerpen mehatxuez gaindik, erakunde, gizarte kontzientzia eta politika egokien faltak arduratzen duela. Hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, geroa hitza datorkio burura. Joan Marki ondoko galdera hauei erantzuteko eskatu diogu. Zer dio egungo Europar legediak murrizteari eta berrerabiltzeari buruz? Zein dira lege hauetan aitortzen diren eskubideak eta betebeharrak? Eta zein lege beharko genituzke murriztea eta berrerabiltzea berme guztiekin egiteko eta sustatzeko? Bonjour, Bruxelles, ongi etorri Joan Marc, eta mila esker gaur gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Vale, veis la pantalla, ¿no? ¿Compartiendo la pantalla? Sí, bien. Muy bien, pues bueno, encantado de estar aquí. Gracias por la invitación. Como se ha dicho, siempre. Contento de ver qué está pasando, pues, en Euskal Herria y sobre todo en Guipúzcoa, donde, como os he dicho, hace años que hacemos cosas juntos y realmente es un referente realmente para saber dónde está la punta de lanza, pues, en el sur de Europa casi. Entonces, mi presentación hoy se centra en políticas y prácticas de prevención y reutilización y voy a dar un poco el marco en el que se inscribe estas políticas de prevención. A ver si esto pasa. Ahí va. Bueno, primero de todo, por los que no lo sepáis, Zero Waste Europe, Residuo Cero Europa, es una asociación que estamos en 34 países de la Unión Europea. Estamos influyendo políticas europeas, nacionales y locales. Trabajamos en la implementación de estrategias residuo cero, como por ejemplo la certificación de municipios residuo cero, en que municipios guipuzcoanos están participando y que están obteniendo, pues, de los mejores resultados a nivel europeo, por ejemplo. Y también estamos, pues, intentando, pues, movilizar a los actores que se necesitan para este cambio. Por ejemplo, hoy, ya que hablamos de la reutilización, pues lo que hicimos en Bruselas fue intentar unir toda la industria de la reutilización, pues, para que pudieran hacer un frente común de la industria que no existía en Bruselas, y gracias a eso, pues, conseguimos influenciar el reglamento de envases. Entonces, ¿cuál es el problema? El problema es que la extracción de recursos naturales se ha triplicado en las últimas 5 décadas y, como sabéis, esto no parece que se vaya a parar. Se proyecta que la tendencia continuará y crecerá un 60% para el 2026. Y cuando esto nos referimos a los materiales, el gran problema no es que estamos extrayendo mucho más. Realmente es que estamos utilizando los recursos muy mal. Si miramos a la productividad de los recursos desde los años 70, lo que está claro es que en este gráfico de aquí, la línea naranja es la productividad de los materiales. Y como podéis ver, el uso que hacemos es muy ineficiente en comparación, pues, con la productividad del trabajo, que es la línea azul, que ha aumentado, que ha habido la automatización, etcétera, muchos factores. Pero bueno, está claro que hay mucho camino por recorrer para utilizar los materiales de forma más eficiente y, evidentemente, el usar y tirar, la obsolescencia programada, etcétera, son simplemente ejemplos de mal uso de materiales. Y no solo se trata de los materiales, evidentemente, el uso de recursos viene ligado a todo el impacto a nivel de carbono. Y según un estudio que hicimos con Eunomia hace 2 años, en el que analizamos el presupuesto de carbono que nos quedaba según el protocolo de París, el Tratado de París de Cambio Climático, si continuamos así, el uso de materiales consumirá todo el presupuesto de carbono que tenemos para mantenernos debajo del 1,5 de calentamiento global. Aquí decíamos que era en 2028 que nos pasaríamos el presupuesto. En vistas a los últimos, si actualizásemos esto, veríamos que vamos a acabar con este presupuesto, pues, bastante antes. Entonces, también desde el punto de vista climático es súper importante, pues, prevenir y reutilizar. Y la Unión Europea ha tenido desde hace más de una década el objetivo de desacoplar la generación de valor, o crecimiento económico, si le queréis llamar así, del uso de materiales. Pero si miramos a los indicadores, está claro que el uso de materiales per cápita continúa constante, la cual cosa significa que no nos estamos desacoplando, y también está claro que este desacoplamiento no ocurrirá de forma espontánea. Requerirá una transformación sistémica y es por eso que, la presentación de hoy básicamente es qué está haciendo la Unión Europea, pues, para poner instrumentos a estos objetivos que se ha marcado para que veamos a ver si es suficiente. Para contexto, evidentemente a nivel de generación de residuos municipales sabemos que estamos en Europa sobre la media tonelada por habitante. Hay sitios como en Guipúzcoa que está la cosa por debajo, hay sitios como en Dinamarca que las cosas están muy por encima, pero desde el punto de vista de gestión de recursos, cada europeo estamos usando 17 toneladas de recursos por año, que es mucho. Para los americanos, los australianos están utilizando alrededor de 30 toneladas, mientras que los indios están por debajo de las 5, para tener una referencia. Y generamos 5 toneladas de residuos si se incluye, todo esto, lo que no son solo municipales. En todo esto, la política europea de las últimas décadas se ha centrado en el reciclaje y, evidentemente, el reciclaje es necesario, como se ha dicho, la recogida selectiva, pero el reciclaje básicamente ha demostrado que no puede solucionar el problema. Las tasas de recogida selectiva a nivel europeo continúan siendo relativamente bajas, pero aunque fueran más altas, el problema es un problema de entropía, es un problema de que realmente estamos muy lejos de la circularidad debido al uso muy irresponsable que estamos haciendo de los recursos. Y las estadísticas, vemos aquí para el envases del 2010 al 2021, muestran cómo la generación de residuos de envases ha aumentado más rápido de lo que ha aumentado el reciclaje. Y es por esta razón que la Comisión Europea, cuando propuso el reglamento de envases, dijo, bueno, esto se tiene que atajar, el reciclaje no va a ser suficiente, por eso pusieron objetivos de prevención, que ahora veremos. Entonces, entrando ya en materia, está clara la necesidad de trabajar el ecodiseño, para que las cosas duren más, para que sean menos tóxicas, para que sean más reparables, etcétera, y la prevención y la reutilización. Y en este campo, la actuación europea de la pasada legislatura se ha basado en desarrollar lo que era la antigua directiva de ecodiseño y transformarlo en un reglamento para el diseño de productos sostenibles, del que voy a hablar ahora, o el ESPR, que se dice, el ecodiseño de productos sostenibles, el reglamento, de, el reglamento para el diseño de productos sostenibles, y luego las políticas de prevención, reparación y reutilización, de las que voy a hablar también. Entonces, primero, ya sé que esto quizá queda un poco lejos de las posibilidades municipales, pero creo que es útil saberlo porque va a atajar un poco el problema de raíz que tenemos con los productos que realmente están fabricados para que no duren, para que se rompan, para que no puedan ser reparados, para que sean usados, etcétera, etcétera. Entonces, esto es un reglamento. La diferencia entre un reglamento y una directiva es que los reglamentos son de aplicación inmediata, con lo que esto se aprobó en julio de 2024 y ya es vigente. Entonces, es una legislación marco que básicamente prepara el campo, para que hayan unas normas concretas de ecodiseño de productos que se van a decidir en los años que vienen, porque este reglamento tiene que realmente crear normas para todos los productos y también materiales. Se va a empezar con los textiles, el acero, el plástico, aparatos que usan energía, etcétera, y estos requerimientos incluirán, cómo mejorar que duren más, que sean reutilizables, que puedan ser actualizables, que puedan ser reparables, que pueden utilizar la energía de forma más eficiente, que puedan realmente abordar la circularidad desde el punto de vista de componentes en los materiales, aumentar el contenido reciclado, facilitar el remanufacturado y el reciclaje de los productos, establecer reglas sobre huellas de carbono y ambientales y mejorar la disponibilidad de información sobre la sostenibilidad de los productos. Además, este reglamento lo que va a ahondar es el desarrollo del pasaporte digital de productos, que básicamente es un DNI de los productos que se mueven al mercado, que será accesible electrónicamente. La idea es que vaya con un código QR y que tiene que informar a los consumidores, pero también a los productores, recicladores, etcétera, sobre la composición, el rendimiento, la reparabilidad, la reciclabilidad, etcétera. Para facilitar mucho todo lo que es el tratar el residuo cuando se genera, pero también para facilitar la reparación, cuando vas a comprar, que sepas qué te va a durar el producto, las garantías, etcétera. También incluye Este reglamento la prohibición de destrucción de bienes no vendidos, que ha sido un gran problema, que a veces pues esto compras ropa online y si no te da bien la devuelves y lo que se sabía es que bueno, los grandes almacenes pues simplemente lo enviaban pues a vertedero o lo exportaban o lo quemaban. Entonces, a partir del 2026, en julio de 2026, habrá la prohibición de destruir la ropa y el calzado que no se haya vendido o que se haya devuelto. Y esto se tiene que añadir pues, a todo lo que es la política de responsabilidad ampliada del productor para textiles, que también se tiene que desarrollar para el 2027. Y la última cosa que incluye este reglamento es directrices sobre la compra verde. En Europa la compra verde de municipios, autoridades, etcétera, tienen 1,8 billones que se podrían movilizar para influenciar, para crear estas economías de escala a los productos más sostenibles. Y lo que se va a hacer es desarrollar estas directrices, pues, para que orientar a los entes públicos para que sepan cuál es la forma más ecológica de realizar la compra. Otra directiva que se aprobó en 2024 es la directiva del derecho a reparar, el Right to Repair Directive. En esta directiva, y esto está bien porque es ley, es una directiva, no es un reglamento, con lo que esto entrará de aplicación, entiendo, en 2026 más o menos. Pero básicamente en esta directiva el fabricante está obligado a reparar un producto por un precio y un plazo razonables tras el fin de la garantía. Tenemos estas experiencias que se te rompe una pieza de la lavadora y resulta que cambiar la pieza o repararla vale tanto como toda la lavadora, o no hay piezas de recambio. Entonces, este acceso a piezas de recambio, información y herramientas será obligatoria. También se tendrán que poner incentivos para optar por la reparación. Y hay países como Austria, como Suecia, en los que cuando tú vas a querer reparar algo, pues tienes un vale de 30 y de 40 euros, pues para motivar esa reparación, que a veces te sale más cara casi que el producto nuevo. Y también se obligará a las plataformas en línea a que ayuden a los consumidores a encontrar servicios de reparación locales, tiendas con bienes reacondicionados, también así para evitar tener que comprar cosas nuevas cuando hay bienes reacondicionados que pueden funcionar perfectamente. Estas dos, tanto el reglamento de ecodiseño como la directiva del derecho a reparar, como entendéis, esto va más hacia la prevención a medio y largo plazo, porque cuando esté en marcha tendría que tener un impacto. Ahora voy a hablar del reglamento de envases. De lo que no voy a hablar hoy va a ser un poco de la prevención de los restos de comida, de los alimentarios, porque esto tenía que entrar en la reforma de la directiva marco de residuos, pero desgraciadamente no entraron, al final no se incluyeron estos objetivos de prevención de comida. Entonces, por eso no lo voy a mencionar. Entonces, reglamento de envases. Es un reglamento con lo que entra en vigor, puede ser la semana que viene o en diciembre. Esto está a punto de ser firmado por el Consejo, por el Parlamento, y viene a sustituir la directiva del 94 y sus sucesivas enmiendas. El texto, tal como es el texto del 1994 hasta ahora, era todo gestión de residuos, pero finalmente conseguimos que incluya la prevención y la reutilización. Y los objetivos principales son prevenir la generación de residuos, promover la reutilización y lo que aquí se llama refill, o el que podamos llevar nuestros envases a la tienda, a la compra, reducir el embalaje excesivo e innecesario y mejorar la reciclabilidad, minimizar la complejidad del embalaje y aumentar el contenido de reciclaje de los envases. Entonces, ¿qué prohibiciones hay en este reglamento? Se tiene que mencionar que estas prohibiciones se aplican a los plásticos de un solo uso, la cual cosa es problemática porque lo que las O N Ges estábamos diciendo desde el principio es que si solo prohibimos los plásticos de un solo uso, lo que vamos a ver va a ser un cambio de material por el papel con película de plástico de un solo uso, que no tiene por qué ser necesariamente mejor para el medio ambiente o más para la economía. Pero bueno, se prohíbe el consumo in situ en hoteles, restaurantes, cafés, el uso de bolsas más ligeras, esto ya estaba en el reglamento del 2014, en la directiva del 2014, de bolsas de plástico. Se prohíben los envases estos de packs para botellas, o sea, el plástico ya tiene que ir fuera. El envoltorio de frutas, esto típico de tener un, no sé, un pepino o zanahorias, etcétera, en bolsas de plástico, pues se prohíbe. También el envoltorio de equipajes en aeropuertos, esto que también si quieres viajar, pues te ofrecen de empaquetar, el equipaje, también esto se prohíbe. El poliestireno está expandido, el poliespán básicamente, en envases de comida y bebida. Todo lo que son los mini envases en hoteles, o sea, estos se tendrá que sustituir por dispensadores o formas que no sean de estos sobres o estos pequeños recipientes. Y los envoltorios monouso en el sector horeca, pues lo que son azúcar, salsas, vinagre, aceite, esto se prohíbe. El reglamento incluye objetivos de reducción, por lo que decía antes, porque el reciclaje no es suficiente, y estos objetivos de reducción serán de un 5% para el 2030, 10% para el 35 y 15% para el 2040. Esta responsabilidad es de los estados y tienen que ver los estados cómo lo van a conseguir esto, porque ya os avanzo que las políticas que se incluyen en este reglamento son insuficientes para conseguir llegar a este 15% de reducción, porque la industria del envasado y sobre todo del papel, pues fue muy beligerante y básicamente no hay los instrumentos para conseguir esta reducción. Entonces los estados tendrán que ser creativos. Hay objetivos de reutilización para sectores determinados, sobre todo los envases de transporte. Vamos a ver allí un cambio que quizás, bueno, menos útil para los municipios, porque esto afecta más quizá al sector industrial, pero también incluye el e-commerce, todo el comercio electrónico, que será un 40% para el 2030 y 70% para el 2040. El problema de esto es que la mayoría de este comercio, bueno, los envases son envases de cartón, cajas de cartón, y estos, gracias al lobby de la industria de cartón, está excluido del reglamento. Con lo que, bueno, una de esas cosas que dices, bueno, el objetivo está muy bien, pero si excluyes el envase principal, es un poco una tontería, pero bueno, son cosas de estas que pasan en Europa. Entonces, para los envases de bebidas, tenemos un objetivo de un 10% de reutilización para el 2030 y un 40% para el 2040. Originalmente, la propuesta de la Comisión era de un 90% para el 2030, pero una vez más el lobby de las marcas y el de la industria del envasado, pues acabamos con un 10% y gracias. Y excluyen los lácteos, el vino, licores, incluyen la cerveza, curiosamente, porque lo que de las cerveceras quizá no digo tanto. Las microempresas están excluidas, las superficies de venta pequeñas, el pequeño comercio no está obligado, las islas más pequeñas y los municipios en sitios realmente muy despoblados, como puede ser, no sé, Laponia, en Finlandia, donde realmente quizá la reutilización tiene menos sentido porque las distancias son tales que ahora su argumento es que no sale a cuenta. No se podría. Entonces, hay obligaciones de reutilización y refill. Refill es que tú puedas llevar tu propio envase para rellenarlo en el sector Horeca. Entonces, para comida y bebida para llevar, hay una obligación que para el 2027 cualquier persona pueda llevar su envase a hoteles, restaurantes, cafés y se le tenga que rellenar. Ya sé que esto en algunos sitios de Europa ya está legislado y esto en Guipúzcoa, de acuerdo cuando ya, las buenas prácticas en municipios como Hernani ya se permitía, ¿no? Bueno, se incentivaba que se fuera con el propio envase a buscar el pescado, lo que sea. En otros sitios en Europa esto está o no está claro o está prohibido. Entonces esto, aunque se parezca mentira, es importante. Se tienen que implementar sistemas de reutilización para el 2028. ¿Qué significa esto? Los sistemas de reutilización es una cosa que se ha clarificado en este reglamento y realmente no existía antes. Y aquí el tema es entender que lo que hace que un envase sea reutilizable no es el envase en sí, sino es el sistema que permite que ese envase, que está diseñado para ser reutilizado, pues tenga un sistema de logística inversa con incentivos que permita, pues, que este envase, pues, pueda circular, porque un envase reutilizable por sí solo no se reutiliza. Entonces, se tienen que implementar esos sistemas de reutilización. Está muy bien. El problema es que los lobbies de la industria, una vez más, consiguieron que esto no fuera obligatorio, tener un objetivo de reutilización para el 2030. Con lo que dice el reglamento es que se tiene que tratar de conseguir un 10% de sistemas de reutilización, cuando el texto inicial, pues, ponía, pues, me parece un 60 o un 70% obligatorio. Entonces, bueno, lo que es importante, y aquí es útil, es que los sistemas de reutilización tienen que existir, se tienen que desarrollar. Entonces, ya depende de los entes locales o regionales o nacionales el decir si esto les interesa que sea un 10, un 50 o un 100%. Si esos sistemas de reutilización funcionan y están al abasto del consumidor, es la política pública la que decidirá si queremos sustituir el envase de un solo uso por el reutilizable, cuando tengamos ya los sistemas de reutilización funcionando, o se lo dejamos al mercado. Otras medidas clave de este reglamento es el sistema de devolución de depósito y retorno, el SDR, que hasta ahora ninguna directiva, bueno, el SDR simplemente no se mencionaba en políticas europeas y finalmente hemos conseguido que se incluya y está en funcionamiento ya desde la directiva de plástico de un solo uso para botellas de plástico y ahora, gracias al reglamento, pues incluye también latas. Se puede añadir el cristal también, el vidrio, pero desgraciadamente el lobby del vidrio, pues, consiguió excluirlo. La excepción aquí es si se consiguen tasas de recogida selectiva de 80% para el 26 o 90% para el 29. Y esto básicamente es una excepción, pues, para países como Bélgica, que dicen que con su sistema de responsabilidad ampliada del productor, pues, ya pueden conseguir resultados, pues, de 80-90%. Evidentemente, Ecoembes también dijo que podían, y no sé si visteis el estudio que publicamos junto con la Alianza Española de Residuo Cero, en el que decíamos que las cifras de Ecoembes de 71% de reciclado eran mentira y que la realidad está por debajo de los 35%. Lo bueno también es que este SDR puede incluir los envases reutilizables, y es una cosa que yo creo que tenemos que incentivar. Y también, como sabéis, la ley española, pues, en principio va un poquito más avanzada que la europea porque esto ya está recogido y esto ya tendría que incluirse. Sobre la responsabilidad extendida del productor, es interesante que además de los costes de gestión de los residuos, los ecoembes de cada país tendrán que cubrir la señalización de contenedores, pagar por el análisis de composición de la fracción resto para saber cuántos de sus envases acaban en el contenedor equivocado, y también los gastos de limpieza del espacio público, es lo que se conoce como el full cost coverage, o el cubrir todos los costes, que evidentemente no son todos, pero bueno, mejor de lo que tenemos ahora. Y además incluye esto, la posibilidad que los ecoembes de cada país tengan, que, o los de los sistemas de depósito tengan que dedicar un porcentaje de su presupuesto a financiar políticas de prevención y reutilización. En el texto inicial, era más obligatorio. En el texto final, gracias al lobby de la industria, pues esto se suavizó. Pero es interesante porque en países como Francia, no sé si sabéis que la ley de circularidad, pues, ya obliga, pues, al Ecoembes francés a pagar un 5% de su presupuesto para la reutilización, y este año iba a ser un 10% para conseguir un 10% de reutilización. Entonces, usar los fondos que van, pues, para gestionar el reciclaje o la recogida para financiar los sistemas de reutilización es una cosa que se entiende que tendríamos que ver en otros países. Y bueno, es una forma pues para conseguir esos fondos que si no será difícil montar una infraestructura de reutilización sin el dinero o el apoyo financiero de las marcas. Además, ¿qué más pueden hacer los Estados miembros? Entonces, con el objetivo de conseguir los objetivos de reducción, y recordaréis que os dije que, bueno, hay un 15% de reducción para 2040, pero sin los instrumentos, pues se deja a los Estados miembros el ir más allá para marcar objetivos de reutilización más elevados. Es una cosa que tenemos que pedir para los sectores de envases, de bebidas de transporte y grupales, marcar nuevos objetivos de reutilización para otros tipos de envases, por ejemplo, para la comida de usar, para llevar, que, bueno, desgraciadamente, la industria consiguió sacarlo del reglamento, pero se puede reintroducir en legislaciones nacionales o regionales, o etcétera. Y también, prohibir envases de un solo uso en el sector Horeca, hechos de papel plastificado. Y también se puede, bueno, como he dicho antes, incluir otros materiales en el SDR, como el vidrio, los packs, los tetra bricks, por ejemplo, obligar a la inclusión de envases reutilizables, como se hace en Alemania, que el SDR incluye envases reutilizables. Muchos otros países europeos que están implementando el SDR incluye los reutilizables. También crear los incentivos económicos vía la ecomodulación de la responsabilidad ampliada del productor, o desarrollar una estrategia de interoperabilidad entre los distintos tipos de reutilización. ¿Qué quiere decir esto? Pues que si tú tienes un municipio que quiere implementar un sistema de reutilización, quizá nos interesa que cada municipio no desarrolle el suyo, sino que haya una estrategia entre varios municipios, para utilizar el mismo canal de lavado, por ejemplo, la misma infraestructura, compartir costes, etcétera. Entonces, si cada ciudad o cada municipio hace sus propios sistemas de reutilización, esto puede aumentar costes y bueno, eso es una, desarrollar esa estrategia, intencionalmente yo creo que es importante, porque si no a nivel de infraestructura va a ser complicado. ¿Qué pueden hacer los municipios? Pues hay, cada estado es una historia distinta, pero hay países en los que se pueden adoptar medidas fiscales. Lo ideal, esto es poner impuestos o tasas sobre los envases de un solo uso para hacer la reutilización más competitiva. Se puede dedicar estos ingresos conseguidos con el impuesto, para apoyar la implementación de sistemas de reutilización, como se está haciendo en Tallinn, en Estonia. Se pueden crear las condiciones para que los distintos tipos de reutilización puedan ser interoperables, como he dicho, y incentivar o premiar a los comercios que propongan el envase reutilizable como primera opción o opción por defecto en lugar del un solo uso. Entonces, simplemente, presentar rápidamente un proyecto que estamos coordinando desde Zero Waste Europe, que se llama el Reuse Vanguard Project, que es un proyecto para intentar diseñar las condiciones para que el ecosistema de la reutilización de envases pueda reproducirse en toda Europa, para evitar que cada uno vaya a la suya. Entonces, es un proyecto que estamos trabajando con las ciudades de Aarhus en Dinamarca, Barcelona, Berlín, Gante y Leuven en Bélgica, París y Rotterdam. Y tenéis aquí el enlace si os interesa. Y también hay el proyecto de ERIC, que trabaja con, me parece, más de 50 municipios europeos que quieren aprender sobre estas políticas, estas condiciones de reutilización. Una de las cosas que hemos hecho es desarrollar una blueprint, que básicamente es una especie de plantilla o de guía para la armonización en la implementación de sistemas de reutilización basada en lo que vamos aprendiendo de los distintos tipos de implementaciones en distintos países. Estos criterios esenciales que hemos reconocido en el momento es que el sistema de reutilización tiene que ser reconocible para el ciudadano, de la misma forma que hay los contenedores, que sabes que ahí va la basura, tienes que entender que hay otro tipo de dispositivo en el que puedes poner tus envases o lo que sea esto reutilizable. Tienen que ser interoperables, en el sentido que es importante lo que he dicho antes, que cada municipio no vaya a las suyas, sino que realmente se pueda hacer economías de escala. Tiene que ser inclusivo, en el sentido que mejor no un sistema que funcione solo por apps y que realmente que excluya, a parte de la población que no sea tan, bueno, que utilice tanta tecnología, o sea, que sean fáciles de usar y que sean efectivos también. Esto es una cosa que hemos explorado y hemos publicado bastantes estudios sobre este tema, que un sistema de reutilización, por ejemplo, que solo recircule el 50% de los envases no es eficiente. Un sistema de reutilización que tenga que enviar los envases a lavar a 1.500 kilómetros no es eficiente. Un sistema de reutilización en que la gente se quede los envases en casa en lugar de recircularlos, pues no es eficiente. Entonces, la idea es que, evidentemente, la reutilización tenga un impacto positivo económico y ambiental, y para que eso se dé hay unos requisitos que hemos identificado y que están en la siguiente diapositiva. Y finalmente, que estos envases y este sistema tiene que ser seguro, en el sentido que hay muchas dudas sobre realmente la toxicidad de los plásticos, que es lo que se usa para esos sistemas de reutilización, y tenemos que desarrollar, pues, protocolos para que sepamos no solo que es seguro de producir, sino que es seguro de usarlo la primera vez, la tercera vez y en el ciclo 25, porque tengamos en cuenta que estos envases tienen que estar diseñados, pues, para circular durante bastantes ciclos. Uno de los parámetros que hemos identificado, pues eso, son la cantidad de rotaciones que tiene que hacer cada envase, la tasa de retorno, el tiempo que está retenido el envase, pues, en casa de la persona, etcétera. Entonces, estos son, pues, cosas que hemos aprendido. Se ha progresado mucho en ese sentido. Hay de 3 o 4 años realmente no se sabía mucho sobre el tema, y gracias a todas estas prácticas, en lo que están haciendo las startups en ese sentido, hemos podido demostrar que las condiciones mínimas para que la reutilización tenga sentido y a nivel ambiental y económico, ya sabemos cuáles son. Y lo que hemos también corroborado es que, dado el hecho que el reglamento no pone los instrumentos necesarios, sin una intervención de los entes públicos, en este caso de los municipios, será muy difícil que la reutilización se imponga al usar y tirar por criterios de conveniencia y criterios económicos. O sea, el envase de un solo uso externaliza los costes sobre el ciudadano, en el sentido que todo esto acaba en los costes de limpieza municipal, los acaba pagando a gente que no son las empresas que ponen el envase en el mercado, mientras que la reutilización los internaliza. Y claro, esto es un problema a nivel económico porque significa que no se haría cuenta económicamente en general, en algunos sitios en los que puede, sí que puede, pero bueno, y también cambian los hábitos de consumo del consumidor. Entonces, nosotros lo que estamos diciendo, lo que estamos viendo es, basado en la experiencia que estamos viendo, si los municipios no se comprometen a poner unos incentivos claros, con un apoyo claro y una estrategia clara para diseño, implementación, objetivos en ese sentido, el mercado por sí solo no va a traer los reutilizables, porque el sistema no es porque no salgan a cuenta, es simplemente porque están externalizando los costes ambientales y económicos sobre los municipios y sobre los ciudadanos. Acabar diciendo que hay muchas señales del mercado que estamos viendo en que el sistema está un poco colapsando. En el sector de textiles, los sistemas de recogida y venta de prendas usadas en países como Bélgica, donde estoy yo, en Holanda, en Alemania, ya no aceptan más donaciones porque simplemente no pueden cubrir costes. Soex, la empresa alemana más grande en Europa sobre de la recogida, reutilización, reciclaje de textiles, está en bancarrota. Y todo esto es por culpa de la moda del usar y tirar, del fast fashion, que es tan barata que realmente es que antes me parece que recibieron 30-40% de ropa que podían reutilizar, ahora es menos de un 15%, y porque bueno, no hay modelo de negocio, no se puede competir con los precios tan bajos y con la calidad tan baja. A nivel de envases es una situación similar. El plástico de un solo uso es tan barato y estamos permitiendo, pues, que empresas no europeas inunden el mercado europeo con contenidos de plástico reciclado, que no sabemos si realmente es reciclado o no, pero lo aceptamos, que es tan barato, pues que empresas, bueno, no hay día que pase sin que haya una empresa, pues esto en Inglaterra, en Alemania, en Bélgica, en España, etcétera, que diga que no puede continuar porque con esos precios no se puede competir. Y también en Francia, Luxemburgo, se han hecho atrás en sus prohibiciones de envases, para envases de un solo uso para takeaway, por culpa del reglamento europeo. Esto es un problema que avisábamos, pero bueno, argumentando que por razones de mercado único no se pueden implementar prohibiciones, pues lo que estamos viendo es un retroceso por parte de algunos países en la ambición de prohibir el envase de un solo uso. Entonces, esto, bueno, ahí está la culpa, es el lobby de la industria del reglamento de envases, sobre todo la industria del papel. Las papeleras han sido súper activas en realmente cambiar del plástico de un solo uso al papel de un solo uso. Envases, todo, ahora todo será de papel. Por eso digo que sin una intervención a nivel local o regional será difícil implementar, las buenas medidas que hay en el reglamento de envases. ¿Qué nos falta para este mundo ideal? Volviendo al principio de la presentación, estamos trabajando aquí en Bruselas para tener instrumentos que limiten el uso de recursos per cápita, para aumentar la productividad del uso de materiales, respetando el presupuesto del Acuerdo de París, consumiendo dentro de los límites planetarios, e intentar reducir, de 17 toneladas, año a 10 como objetivo, que bueno, no es perfecto, pero bueno, va, es, sería, sería un avance. También, extrapolar o copiar la experiencia en los envases, que ahora el reglamento de envases tiene un objetivo de reducción, que en los reglamentos que van a venir sobre textiles, sobre alimentos, sobre aparatos electrónicos, etcétera, podamos tener también desde el principio ya objetivos de reducción, aparte de todo lo demás. Esto es súper importante y ya tenemos un precedente que es el reglamento de envases. Necesitamos una política fiscal activa de gravar productos derivados del petróleo, reducir el IVA sobre material usado reciclado, como ya se hace en Suecia, impuestos a la economía lineal, con los que se financian la reutilización, como se está haciendo en Francia, etcétera. Entonces, hay buenas iniciativas aquí y allí. Estamos trabajando para que Europa se ponga las pilas a nivel de impuestos. No hay impuestos europeos y creemos que la política ambiental es una cosa que se podría gravar a nivel europeo, siguiendo el pasaporte digital, porque sería una forma de saber qué es sostenible y qué no. Entonces, sería posible, gravar lo que no sea, lo que sea menos sostenible. Y finalmente, compensar el encarecimiento provocado por los impuestos al consumo de productos lineales con la disminución de impuestos sobre trabajo para así apoyar la reparación y la producción local. Esto era mi presentación. Eskerrik asko. Si hay preguntas, estoy a vuestra disposición y he ido rápido, pero han pasado muchas cosas los últimos años. Gracias. Kaixo, Hernanitik, komentau da Reuse Vanguard Project, horretan dabiltzatela. Gai hau asko interesetan jata, hemen guk badekogu beste behar bat, berrerabiltzeko, tupper batzuk, ero, janarian dako, berrerabiltzeko enbaseak, eta ez dakit, eta gainera beste gai batzuekin bai, ez dakit momentu honetan eurek nora arte heldu diezen, ero holako gairen bat, esportatzeko, guk eurekin elkarlanean aritzeko, ero bakarrik dauen momentuz, ikerketa mailan, ero ze mailatan dauen hau? Sí, gracias por la pregunta. Podemos hablar bilateralmente si quieres, pero básicamente son las dos cosas. Estamos haciendo investigación, pero también implementación. En el municipio de Aarhus, en Dinamarca, ya se ha implementado un sistema en todo el centro de la ciudad, con, me parece que son 45 máquinas de estas para devolver los envases y está funcionando para bebidas y ahora se está introduciendo ya para envases de comida. Podemos compartir la información y en otros sitios se está preparando la implementación. La idea es que en el año que viene la mayoría de municipios ya estén implementando. En Ghent, en Leuven también está implementando, en Rotterdam también se trabajó con el proyecto piloto con las estaciones de tren, conectando las estaciones de tren y los comercios alrededor. Entonces, bueno, vamos probando. París también tiene un proyecto bastante ambicioso que está a punto de lanzarse, parece que será a mediados del 2025, y estamos en contacto, pues, también con las startups que están, pues, ahí trabajando en este tema, que realmente están haciendo un trabajo súper interesante. Entonces, si os interesa, mi email, encantado de continuar la conversación. Eskerrik asko, Marc. Bai, por supuesto, kontaktuan jarriko gara. Galdera oso azkar bat, makinak, jartzen dozuez, baina gero sistema garbitzeko, batzeko, hori izan al da lokala, modu lokal baten, hau da, guk lan egin al dugu sistema horrekin, baina gero modu lokal baten? A ver, lo importante aquí es el sistema de reutilización. Si va con máquinas o no va con máquinas, esto ya depende. Realmente, si es un municipio pequeño, yo no pondría máquinas. Hay formas de hacerlo de forma, bueno, sin máquinas. O sea, lo que hemos trabajado realmente es cómo lo hacemos para conseguir los objetivos de la reutilización, que es básicamente que más del 95, a poder ser el 98, 99% de los envases circulen y que se cumplan los objetivos ambientales. Luego, si necesitas un sistema más tecnificado, con más trazabilidad, con más automatización, porque los volúmenes son más importantes, se puede hacer, encarece los costes, o se puede hacer un sistema, pues, más simple, que te dé el mismo resultado. Entonces, esto es lo que estamos probando. O sea, no es un sistema que se case con una... no es una tecnología lo que estamos probando. Estamos probando un sistema y realmente unos indicadores y unos parámetros, pues, para ver cómo puede funcionar. Pero para eso he intentado de, no sé si hay gente que le interese, se podría hacer otra jornada más detallada sobre el funcionamiento de los sistemas de reutilización para envases y compartir un poco lo que hemos aprendido y cómo se podría hacer. También depende de qué queráis hacer, si es para un municipio, si es para varios, si incluye supermercados o no. O sea, es todo un mundo. Es todo, realmente, como la gestión de residuos es un mundo, la gestión de la reutilización hemos aprendido que realmente es un mundo. Betxo, nire galdera da, saretan, gehienetan, enbaseak edozein gauzentzeko, osea, botatzen dira hemen momentu oro. Aurrera. Bai, betxo, nire galdera da, ero zalantza, hemen normalean, kristalezko gauzak botatzen dira gure edukiontzi berdean eta apurtzen dira. Eta oso gitxitan posible da enpresa bat, eta batez ere kontsumo lokalean, itzultzeko enbasea, eta hori garbitzen dute, eta gero ostera erabiltzen da. Zer egin daiteke hori, aldatzeko edo? A ver, es una pregunta bastante abierta en el sentido que depende de si estamos hablando de envases de botellas de vino, por ejemplo, es distinto que de cerveza, que refrescos, etcétera. Evidentemente, si España acaba adoptando un sistema de depósito, lo que se podría hacer es intentar que estos sistemas de depósito, en lugar de recuperar las botellas para el reciclaje, se haga para la reutilización, sino pues es realmente mirar de qué marcas estamos hablando, si estas marcas están ya compartiendo plantas embotelladoras, y entonces ver si realmente hay economías de escala en la reutilización. Yo no sé cómo está la cosa en Euskal Herria, sí que sé que en España, en el sector Horeca, la reutilización todavía funciona. No, va para abajo, pero todavía hay volúmenes importantes. Entonces es realmente un poco entender cómo está la situación a nivel local para saber cuántas plantas de lavado hay, cómo están las embotelladoras y entender un poco si estamos hablando de refresco, estamos hablando de cervezas, estamos hablando de qué estamos hablando. Y bueno, entender un poco el ecosistema y eso entonces a nivel de autoridades, lo que sería útil es un poco hacer el mapeo de, a ver, qué infraestructura tenemos en la región para la reutilización. Tenemos, plantas de lavado, Tenemos sistemas de logística inversa, pues porque evidentemente los restaurantes cuando se distribuyen las botellas se podrían llevarlas y seguramente ya se las llevan, las de reutilización. Podríamos utilizar el espacio vacío en los camiones pues para añadir otras cosas, dónde van, etcétera. Entonces, al mapear esto y hacer una estrategia a nivel regional o no sé, a nivel de comarca, pues para ver cómo se podría avanzar, yo creo que sería lo suyo, estudiar, marcarse objetivos y decir, bueno, ahora pues vamos a intentar subir esto 5, 10, 20% y lo vamos a hacer pues construyendo estos sistemas de reutilización de los que estaba hablando antes, que simplemente pues ahora mismo pues seguramente no existen, solo son reminiscencias de cuando las cosas funcionaban de otra forma y ahora se tiene que crear un sistema distinto. Egun on, Joan Marc, bon dia. Galdera bat, Usurbilko udaletikan erabat ados gaude esaten dezunean que si los municipios no se comprometen con una estrategia del mercado por sí sola, pues no la impulsará, ez da? Orduan guk udaletikan bai egin ditugula ekimen batzuk, bueno, Euskal Herrian eta hemen gauden herri askotan ohikoa da herrigintza, alegia urtean zehar herrian ekitaldi ugari antolatzen dira, non, bazkari eta jatorduak, barne biltzen dian, ez da? Orduan guk fase ezberdinak egin ditugu, erabilpen bakarrekotikan konpostagarritara pasa ginen, baino azken urte hauetan, 0-0 norabide horretan, hondakinak, prebenitzeko norabide horretan, bai pasa gea baxera, porzelanakoa edo betidanik ezagutu izan den baxerara. Baina arazo bat daukagu eta da edalontzi berrerabilgarriak. Batez ere festetan. Hau da, edalontzi berrerabilgarriak bere hitza dion bezala berrerabiltzeko, sortuak dira, baino ohartzen gara, asko eta asko biltzen ditugula kalean, lurrean botata, eta beste asko zirkuitotik desagertu egiten dirala. Zuk ondo esan duzun bezala, quedar los envases en casa no es suficiente. Orduan, horren inguruan badao Europa mailan edo mundu mailan, nolabaiteko iniziatibarik udale ikuspegitikan nola eragin genezaken. Izan ere gu saiatu geana da eragile horiei di ematen diegun edalontzi kopuru hori, zenbatu, itzultzen digutenekin kenketa egin eta itzultze ez dian horrengatikan, ordenantzan jasotzen saiatu kopuru bat eta hori kitatu gero diru laguntzatik. Baino beldur gea eda honek herrigintza itoko dun, oztopo gehiago sortuko ditun eta, gure zirkuitotik kanpo erabilpen bakarrekora pasako diran. Orduan, Europa mailan jakin nahiko genuke ea badagon zerbait horren inguruan. Eskerrik asko. Sí, de hecho, nosotros decimos que la forma de empezar para montar los sistemas de reutilización es empezar con los eventos públicos, fiestas, etcétera, este tipo de celebraciones, sobre todo si son cerrados, en el sentido que tú puedes controlar todos los envases que se van a utilizar en el evento. Entonces, hay muchísimos ejemplos. La ciudad de Ghent, por ejemplo, hay una fiesta anual en la que vienen 120.000 personas en la ciudad y todo funciona con reutilizables. Se tiene su planta de lavado ya fuera de la ciudad, etcétera, y básicamente el municipio lo que tiene, pues, es un sistema en el que para eventos estos, ponen todo el sistema en marcha. Entonces, una vez más, depende de las condiciones locales, en el sentido que en Estonia, por ejemplo, que es un país de 1,5 millones de personas, cada 2 años tienen la tradición de que se reúnen, me parece que son 200.000 personas para un evento, para cantar juntos, que es súper importante, pues, para la unidad del país, etcétera, y ese evento funciona con envases reutilizables completamente y, pues, han puesto en marcha un sistema y realmente está funcionando muy bien. Y entonces, si queréis hablar con la gente de Tallinn para ver cómo lo han hecho esto a nivel de municipio, se puede organizar, pero sí, esto hay empresas que lo hacen, hay municipios que lo han puesto en marcha entonces, Ainhoa, si te interesa, os puedo poner en contacto o podemos ver cómo hacerlo, pero esto ya... Y el sistema, evidentemente, depende de las condiciones locales. Hay sitios donde eso se funciona con una penalización, hay sitios donde funciona con un depósito, hay sitios donde eso funciona sin ningún tipo de incentivo económico, simplemente haciéndolo más fácil, que la gente lo haga bien, que no que lo haga mal. Es todo el mundo. Pero encantado de continuar la conversación. Bigarren hizlariaren txanda da orain. Bere izena Rosa García da, eta Rezero Fundazioko zuzendaria eta jasangarritasunean doktorea da bera. Klima larrialdiaz galdetuta dio, ardura, erresilientzia eta urgentzia hitzak datozkiola burura. Hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, ekintzara pasatzea, bizitza eta geroa. Rosari ondorengo galderak erantzuteko eskatu diogu. Zer egin beharko litzake berrerabiltzea Euskal Herrian ezartzeko? Nola pasa berziklatzea helburu duen hondakinen kudeaketa eredutik, murriztea eta berrerabiltzea lehenesten duen hondakin kudeaketara? Eta beraz, horretarako behar izango diren azpiegiturez, estandarizazioaz, SDDR makinen inguruan eta lankidetza publiko-pribatuaz ariko da besteak beste. Bon dia, Barcelona, ongi etorri Rosa, eta mila esker gaur gurekin izateagatik, zurea da hitza. Egun on, eta eskerrik asko por permitirnos compartir este momento con todas vosotras. Agradecer a la organización el poder estar también aquí. La pregunta que nos trasladó Gorka no es una pregunta fácil, y menos porque nos pidió que no fuésemos muy rápido, pocas diapositivas. Gorka, me parece que no lo he cumplido, te pido disculpas. Pero que había tantas cosas, ¿no?, dentro de esto que estamos hablando hoy. Y como ha comentado también Joan Marc, que bueno, espero intentar ser lo más concreta posible dentro de la cantidad de cosas que están pasando en el ámbito actual de la gestión de residuos y, como decía Joan Marc, en este infarto de consumo de recursos naturales en el que estamos viviendo. Hemos estructurado la presentación en estos tres puntos. Intentaré pasármelos el primero lo antes posible. Solo para aquellos que no nos conozcáis, Rezero somos una fundación privada sin ánimo de lucro que desde hace ya 20 años trabajamos, como decimos nosotras, picando piedra a favor de la prevención, la primera R, la reducción y la reutilización. Y nacimos en un momento donde, ¿no?, todos los recursos, todas las políticas se estaban enfocando a la gestión, específicamente al reciclaje. Se hablaba mucho de las tres R's, pero la primera R era la de la reducción y, por desgracia, yo creo que también hoy en día es una R muy discursiva, ¿eh? Se queda mucho en los planes, en las estrategias, pero hoy veremos que cuesta mucho de pasar página. Trabajamos básicamente en estos cuatro bloques que tenéis aquí, desarrollando campañas estratégicas transversales, que nosotros decimos, buscando financiación pública y privada para poder hacer, ¿no?, esa aceleración de esa transición hacia la sociedad residuo cero. Trabajamos también todo un ámbito de creación de conocimiento y socialización, que es nuestro Rezero Lab, porque como sabéis, ¿no?, en el tema de los residuos y especialmente con las cifras, pues hay auténticos agujeros negros que tenemos, ¿no?, intentamos dar luz. Hacemos trabajo de acompañamiento a municipios, a empresas, universidades, o sería más un trabajo tipo consultoría, que en estos últimos tiempos, ¿no?, nos piden ese acompañamiento. Y también desde hace más de una década estamos intensificando nuestro trabajo de incidencia para conseguir ese cambio normativo a favor de la prevención y la reutilización. Para nosotros es tan importante la prevención que hemos intentado hacer nuestro propio esquema de jerarquía ecológica de los residuos, donde la reducción son los fundamentos, ¿no?, de esta construcción nuestra, que es esta sociedad. La reutilización y la reparación sí o sí necesitan ser esas paredes, y el reciclaje para nosotras es importante, obviamente, más en esta situación de consumo innecesario de recursos, pero es el techo, ¿vale? Es el techo y, por desgracia, creemos que durante mucho tiempo, desde hace más de 2 décadas, hemos empezado la casa por el tejado, como decimos, y no hemos puesto el foco, ¿no?, justamente en tener unos buenos fundamentos. Y por último, pues los tratamientos finalistas, incineración, vertedero, para aquello que sea, ¿no?, estrictamente necesario, pero no tiene que ser, no consideramos que tenga que ser el eje de las políticas administrativas y mucho menos de los entes locales. El motor, ¿no? Para nosotros lo más importante, como decía en las palabras, es la vida, ¿no? Y la vida son las personas y eso está siempre presente y aquí, bueno, queríamos compartir nuestro equipo. profesional y nuestro foco, evitar el desperdicio de recursos naturales y hacer posible las alternativas, el paso a la acción para alcanzar el residuo cero y la toxicidad cero. Y lo hacemos siempre trabajando con los diferentes agentes económicos y sociales, porque hace años hablábamos mucho de responsabilidad compartida, ¿no? Si queremos hacer este cambio, hoy en día ya lo estamos cambiando y estamos hablando, ¿no?, de responsabilidad asimétrica, intentando poner el foco en quién tiene la máxima responsabilidad, que al final, como hemos visto, ¿no?, en la primera presentación, son aquellos que ponen el producto en el mercado, por tanto, todo el sector económico que tiene esa capacidad, ¿no?, de incidir y de presentar alternativas de bajo impacto. Luego, creemos que las administraciones, obviamente, ¿no?, que tienen esa capacidad de regular, de hacer, ¿no?, de hacer que sea posible esa aceleración, ese control y, por último, por supuesto, la ciudadanía, pero cada uno, ¿no?, en su justa medida y de forma colaborativa si queremos avanzar, sobre todo. Quería compartir con vosotros lo que nosotros estamos considerando lo que son las dos paradojas en relación a la prevención de residuos y las administraciones, porque es un tema recurrente, ¿no?, que sale en muchas conversaciones, ¿no?, con los entes municipales. La hemos intentado simplificar en esta diapositiva que tenéis aquí, que es un poco esa evolución, ¿no?, de cuál ha sido el papel, ¿no?, de nuestros ayuntamientos a lo largo del tiempo, ¿no? Si vamos muchas décadas atrás, los municipios tenían una cierta competencia sobre los productos que se podían, ¿no?, vender en sus territorios, en sus municipios. Pero básicamente la gestión con los residuos se basaba mucho en temas de salubridad, mantener las calles, nuestras plazas limpias. A lo largo del tiempo, esa línea que tenéis aquí verde, se ha institucionalizado el mercado jurídico, ¿no?, sobre todo a nivel estatal. Y esas competencias que había antes, si yo podía decidir lo que se vendía o no se vendía en mis mercados, eso ahora ha pasado a ser, ¿no?, una competencia, pues, que depende básicamente de Madrid. Y además eso ha ido acompañado, pues, de toda la globalización del mercado, de esa interrupción, ¿no?, drástica de los productos de usar y tirar, la obsolescencia, ¿no?, la que tenemos que hacer frente. Y en cambio, ¿no?, eso también ha ido acompañado de que cada vez tengamos mayores objetivos, sobre todo de recuperación, de reciclaje, de recogida selectiva. Empiezan a haber tímidos, ¿no?, objetivos de reutilización, de prevención de residuos. Y aquí el papel de los ayuntamientos básicamente ha pasado, ¿no?, a la recogida y al tratamiento de los residuos, teniendo que dar respuesta a unos objetivos súper ambiciosos, ¿no?, de recuperación, con un modelo que estamos viendo en las últimas décadas, ¿no?, que está a cargo que no funciona. Y esa es la situación en la que nos encontramos los ayuntamientos, ¿no? Se nos pide muchísima responsabilidad y, en cambio, nuestro marco competencial para cambiar el modelo de producción y los productos que se van a convertir en residuos es prácticamente inexistente, ¿vale? Todos sabéis que la partida de gestión de limpieza, de recogida de residuos es una de las más importantes seguramente de vuestro presupuesto municipal, y solo un ejemplo que nos compartían hace unos días desde la Diputación de Barcelona, ¿no?, que prácticamente, pues, el 10% ¿no?, del presupuesto de los entes de la Diputación se dedica, pues, a esta gestión, ¿no?, de los residuos. Cuando, ¿no?, la mayor parte, ¿no?, de la responsabilidad ampliada del productor no se está cumpliendo, no están adheridos muchos de los flujos y, por lo tanto, continúa recayendo en nuestros municipios. Y la segunda paradoja es un ejercicio que nosotros siempre intentamos hacer, lo hemos hecho estos días, ¿no?, para el encuentro de hoy, con el Plan de Prevención de Gestión de Residuos de Euskadi, ¿no?, Objetivo 2030. Hemos ido analizando a nivel de partidas presupuestarias, ¿vale? El plan de prevención de residuos, pues, qué realmente, ¿no?, qué contiene para hacer frente a esa necesidad de reducir los residuos que generamos. Aquí tenéis, ¿no?, las partidas que hemos identificado como prevención de residuos y también, pues, la segunda parte de la tabla. Total de la inversión de prevención, unos 25 millones, un 26% del total del presupuesto de este plan de Euskadi. ¿Y dónde pone el foco este plan? Pues no es ninguna irregularidad porque pasa en todos sitios. Seguimos poniendo el foco en todo lo que son las infraestructuras de gestión y valorización de residuos, ¿no? Teniendo en mente esos objetivos que tenemos que cumplir, ¿no? La reducción, pues, del vertido, etcétera. La situación en la que nos encontramos, analizando también ¿no?, todo lo que es el plan de infraestructuras, es que de las 338 instalaciones o actividades de residuos no peligrosos, solo 8 están vinculadas a la preparación para la reutilización, básicamente, un 2,4% del total. Y en las propuestas de futuro, en la prognosis, en ese futuro 2030, aparecen 2 nuevas instalaciones de preparación para la reutilización, el centro de reutilización de Vitoria-Gasteiz, mejoras del centro de preparación para la reutilización de Guipúzcoa, y análisis también como una acción específica, un análisis de la posible planta de limpieza de envases. Un futuro 2030 donde pasamos, pues, a un 3,8% del total de las infraestructuras. Y esta cifra que os quiero compartir y que recuperaré al final de la presentación, 8 millones de euros anuales. Lo que nos hace a nosotras pensar, y es una cosa que sí que queríamos compartir, es este discurso permanente, ¿no? Tenemos que avanzar hacia la reducción de residuos. A nivel municipal está claro que tenemos unas limitaciones competenciales que no podemos dejar de menos, pero también estamos todavía focalizados en esa mejora de la gestión que obviamente es necesaria, en esas plantas, en esa valorización, en ese vertido cero, y en cambio no estamos quizás poniendo el foco, ¿no?, en esta nueva era que nosotros llamamos, ¿no?, por reciclaje, donde tendríamos que tener una apuesta más importante para la prevención y para la reutilización. Es lo que ahora, ¿no?, muchos, ¿no?, llamamos esa economía circular. Sí, no voy a entrar en debate sobre el concepto, pero que sí que consideramos que en ese avance hacia esa sociedad de residuo cero es necesario el papel de las administraciones y no dejar todo el peso en lo que sería en el sector privado, también en las infraestructuras, en esa necesidad de preparación para la reutilización, de limpieza de envases, como vamos a ver ahora. Igual que lo hicimos, igual que las administraciones hicieron, ¿no?, en el plan de infraestructuras de gestión, ahora es el momento también de hacer ese apoyo y esa apuesta por la prevención y la reutilización. Por lo tanto, la pregunta es esta, ¿no? ¿Cómo superamos las barreras competenciales? Y, por favor, ¿cómo pasamos, ¿no?, del promover, del fomentar, del impulsar, que por desgracia, ¿no?, si tenéis conocimiento de la Ley de Residuos y Suelos Contaminados española, en el, ¿no?, el artículo de prevención, básicamente, ahí tenéis la lista de verbos que aparecen, a materializar la reducción y especialmente la reutilización en nuestras mancomunidades, en nuestros pueblos, ciudades y país, ¿no? El día a día de todos vosotros. El foco, la imagen, el futuro que queremos, ¿no? Esta sociedad, ¿no? Y le utilizamos esta diapositiva también de Zero Waste Europe porque nos permite ver esta, ¿no? Esta necesidad de cómo construimos estos caminos, estas carreteras hacia la reutilización y qué podemos tener. Aquí tenéis una lista amplia de todas las cosas que podríamos hacer, pero Gorka me pidió que me concentrase en toda la reutilización lo más específico posible y hemos trabajado básicamente 4 flujos. ¿Cómo materializamos la reutilización? Ayer estábamos con miembros del nuevo gobierno de Cataluña, hablando específicamente de este proceso, ¿no? Cómo transformamos los puntos limpios en espacios de recuperación, de reutilización y, obviamente, de educación ambiental, ¿no? Cómo impulsamos también toda esta red de puntos referentes de intercambio y cómo colaboramos, pues, con entidades, ¿no?, que ya llevan, ¿no?, como en el caso, ¿no?, de Euskal Herria, pues, el ejemplo de, ¿no?, Traperos de Maus, que llevan décadas haciendo lo que realmente es la economía circular, ¿no? Cómo acompañamos en estos procesos. Os he puesto, pues, ¿no?, el ejemplo de Vitoria-Gasteiz, que ya conocéis, y también todo el trabajo que hacen los compañeros de Traperos de Maus. Y os he querido poner otros ejemplos de acciones que nosotras conocemos de primera mano donde estamos participando, ¿no? Cómo transformamos esos puntos limpios, esos puntos verdes, en centros de reutilización. Y aquí hay diversas iniciativas, pues, de Sant Cugat, de Vilassar de Mar, el Repara Track también, de diversas organizaciones, de poder acercar a la ciudadanía ese concepto de consumo consciente, de alargar la vida de los productos y cómo eso lo podemos aplicar a nuestro propio ayuntamientos o la experiencia también del área metropolitana del Millor que Nou. Y yo me quería detener en una experiencia que son las bibliotecas de las cosas, que es una iniciativa que hemos impulsado desde la cooperativa Nusus y Recero. Empezamos en el 2020, justo abrimos en el 2020, semanas antes del tema de la pandemia y que nos encerrasen en casa, en el distrito de San Martí de Barcelona, enmirallándonos en ejemplos como The Library of Things, de diferentes espacios del Reino Unido. Y haciendo posible ese cambio de modelo de consumo, ¿vale? Si conocéis, la Biblioteca de las Cosas funciona como una biblioteca cualquiera. Tú te das de alta como usuaria, tienes un catálogo online, puedes ir a recoger, puedes alquilar, reservar un producto, usarlo en casa tranquilamente o el uso que le quieras dar y retornarlo también al mismo local, ¿vale? Nosotras lo que hacemos es un alquiler simbólico de entre 2 y 3 euros que te da uso entre una semana o si necesitas más tiempo. Y aquí os hemos compartido lo que son los top, el hit de productos que nos piden en la librería de las cosas. Básicamente es taladro, silla de ruedas, aspiradora, vaporeta, máquinas de coser, que hemos tenido que comprar ya 4, y otros elementos que veis aquí, ¿vale? Vinculados, pues, a temas de bricolaje, pero también a temas de curas, a temas de ocio, a temas de cocina, y cada biblioteca de las cosas acaba haciendo un catálogo de productos que no tienen que ser muchos, son entre 20, 30, 40 productos que se van desarrollando con esta comunidad que nosotras estamos creando, ¿no? De usuarios de esta biblioteca de las cosas. Aquí os hemos puesto la evolución para que veáis, en estos 3 años, ahora pronto tendremos los datos del 2024, cómo hemos ido evolucionando a nivel de personas usuarias. Estamos ya, bueno, pues al torno de estos 400, 400 y algo. Y cómo también el impacto que ha tenido la Biblioteca de las Cosas a nivel de impacto ambiental. Y hemos calculado kilos de residuos evitados y también lo estamos calculando actualmente a nivel de ahorro de emisiones de CO2. Porque como veréis, luego, estamos detectando que una experiencia como la Biblioteca de las Cosas puede tener un mayor impacto ambiental que incluso muchas de las políticas que están desarrollando algunos municipios, como aquí, en el nuestro, el caso de la ciudad de Barcelona. ¿Cuál es la evolución de las bibliotecas de las cosas? Pues en este tiempo actualmente, y este próximo lunes se inaugura la última, estamos con 14 bibliotecas de las cosas en Cataluña y también estos últimos años lo hemos trasladado a 3 centros educativos, 2 institutos y una escuela del Maresme. Pero hay otras experiencias también que se están desarrollando, ¿no? Como la Trastoteca de Navarra o también a nivel de Gobierno de Aragón también se han impulsado las bibliotecas de las cosas, tenemos la experiencia de la litera y aquí sí que me quería detener para ver cómo se puede hacer, cómo desde, ¿no, de los entes locales podemos también incidir. En el caso del Gobierno de Aragón lo que ellos hicieron fue, una primera licitación con una consultora que les ayudó a definir, una guía de cómo aplicar Biblioteca de las Cosas para los municipios y un poco de diagnosis de esos espacios donde podrían, ¿no?, donde se podrían situar. De hecho, nos pidieron consulta técnica, asesoramiento para poder hacer este trabajo previo. Y luego el Gobierno de Aragón lo que hizo fue lanzar unas líneas de financiación, unas subvenciones para que los municipios pudiesen incorporar estas bibliotecas. Nosotras, tanto en Usos como Rezero, consideramos que la Biblioteca de las Cosas es un proyecto que tiene todo el sentido que sea liderado por las entidades locales y que pase a ser un nuevo espacio también de consumo colaborativo y por eso creemos que tiene mucho sentido que sean los propios entes locales o mancomunidades las que se impliquen en ese proyecto, que alhora, ¿no?, también implique, todo el trabajo, ¿no?, y colaboración con las entidades, con las vecinas, con los vecinos, con el propio colectivo, ¿no?, de colegios o comunidad educativa también. Otro de los puntos que queríamos compartir con vosotras es, y vinculado también a la Ley de Residuos española, todas las medidas que hay para la reducción efectiva de los envases de un solo uso. Una de las acciones que se consiguió introducir en esta ley, en la que estuvimos también implicadas en nuestro trabajo de incidencia, de lobby ambiental, fue justamente el facilitar, ¿no?, la obligatoriedad de que los establecimientos dieran agua gratuita a los clientes, cosa que ha quedado súper desapercibida, y que es realmente difícil en algunos territorios, que te sirvan agua gratuita, de la red, o ya sea osmosis o el proceso que sea. Y aquí sí que pensamos que los entes locales tienen un papel importante, ¿no?, en campañas de sensibilización sobre ese consumo, esa reducción efectiva de los envases, pero también de facilitar ese agua, ¿no?, ese agua de red, ya sea con la instalación de fuentes de agua, como tenéis aquí el ejemplo del Ayuntamiento de Palma, de Mallorca, Con 33 fuentes situadas, ¿no?, en diferentes espacios de la ciudad, y que fue una iniciativa promovida por Emaya, que es la empresa pública de gestión de residuos, agua y de movilidad de la propia ciudad, ¿no? Cómo podemos facilitar ese acceso a esa agua envasada, pero también con campañas de sensibilización para que se permita, o también con la organización de eventos culturales o deportivos y el facilitar, ¿no?, esos puntos de acceso a agua para que podamos rellenar nuestros vasos o nuestras cantimploras. Hablaba Ainhoa, creo, sobre el tema de la vajilla, ¿no? Cómo podemos aplicar el tema de la vajilla y los vasos reutilizables. Recordaros también que también está contemplado en la ley de residuos española la obligatoriedad de que ya todos los eventos culturales y deportivos tengan un sistema, promuevan, otra vez promover envases reutilizables y también que se use el tema del vaso y la vajilla reutilizable. Algunas experiencias que nosotras conocemos en estos 20 años de fundación que hemos estado implicadas. El vaso reutilizable de las fiestas de Gracia de la ciudad de Barcelona es una semana más de 2 millones de visitantes con un vaso, este vaso es de Ecofestas, y lo digo porque este vaso tiene un depósito, como veis aquí, de 1 euro, luego se recoge y luego se lava para poder volver a reutilizarlo. Y eso es importante, la política de que sea un vaso, ¿vale?, que no ponga fiestas 2024, sino que quede, ¿no?, lo más simple posible para poder garantizar que el año que viene, ¿no?, los vamos a lavar y los vamos a poder utilizar en las fiestas. Y vuestro ejemplo propio, ¿no?, de Zaldibia, ese uso de platos y cubiertos reutilizables. Nosotros tenemos bastante experiencia con los municipios en poder aplicar y hemos hecho varias iniciativas, vajillas que se gestionan desde los puntos limpios, vajillas que se gestionan desde entidades, vajillas que se gestionan desde escuelas. Hemos probado prácticamente muchas de las posibilidades. Creo que no hay una receta mágica y depende mucho también de esa campaña de concienciación, ¿no?, directa con la ciudadanía, pero una de las cosas donde incidimos también fue en pedir que nuestro ayuntamiento, el Ayuntamiento de Barcelona, tuviese un servicio de vajilla, un servicio de vajilla que para hacerlo realidad, lo que han hecho es una licitación de un servicio con 5 lotes, dirigido específicamente a centros especiales de trabajo, que lo que hacen es, con un convenio de una licitación de 2 años de durada, ellos gestionan esta vajilla de 600 juegos completos y de 1.200 vasos reutilizables y retornables, que son gratuitas para todas las entidades de la ciudad que así lo pidan. Aquí tenéis el detalle de la licitación y si queréis tener, más información o lo que sea, os lo facilitamos. Otro sistema que estamos trabajando actualmente es cómo podemos, puntos donde hay, ¿no?, muchísimo consumo y como decía, ¿no?, como decía la compañera, esos vasos los acabas recogiendo, en la calle o en las papeleras, cómo podemos hacer un sistema que realmente sea lo máximo, ¿no?, de cerrado. Estamos trabajando actualmente en el diseño de un sistema de vasos retornables para el paseo marítimo de Palma, que os podéis imaginar la complejidad que es y el tipo de actividades de restauración y sobre todo de ocio nocturno que hay, ¿vale? Estamos trabajando conjuntamente también con el Ayuntamiento de Palma, con Emaya y con otras iniciativas, entidades del tercer sector, para poder crear este ecosistema de la reutilización y poder garantizar, ¿vale? Lo estamos haciendo, aquí veis un poco el detalle de cómo se está perfilando la propuesta técnica y la posibilidad de recogida, también esas cosas que también nos preocupaban, ¿no? Ese consumo, de madrugada. También de qué manera lo estamos organizando, que puede ser en unos espacios manual, pero también hoy en día existe, ¿no?, la posibilidad de este recogido automático con estas máquinas que se están desarrollando ahora. Hace años había muy pocas opciones y en cambio últimamente están proliferando muchas de esas opciones tecnológicas para hacer esa recogida de envases. Otra de las cuestiones que para nosotras son clave es todo el tema de cómo podemos mejorar la reutilización de los envases. Decía antes Joan Marc que el Estado español todavía mantenemos un poco de reutilización. Es cierto, básicamente limitado al sector Horeca, bares y restauración. Nosotras realizamos cada 2 años un estudio de indicadores residuo cero que hemos creado nosotras. En la reutilización siempre es uno de los indicadores clave y estamos actualmente solo en un 16% de reutilización en el Estado español, con una caída en picada. Cada 2 años que haces el análisis ves cómo va cayendo esa reutilización. Por eso la importancia de promover, ¿no?, realmente de materializar la reutilización. Y hace 2 años lo que hicimos fue pues ponernos manos a la obra e impulsar un proyecto que es el Rewind, no sé si habéis oído hablar, donde lo que hicimos fue a nivel de Cataluña activar la reutilización, la limpieza de las botellas, trabajando con diferentes bodegas, grandes, pequeñas, medianas, para realmente ver la viabilidad económica, ambiental y social de la reutilización. Cuando empezamos con el Rewind hace 10 años, las bodegas eran un poco reacias al tema de la reutilización y a otros aspectos que ahora os contaré. Pero la situación, especialmente desde el COVID, ha dado un cambio radical. Y aquí tenéis uno de los ejemplos de por qué actualmente, sobre todo las bodegas, tienen muchísimo interés en ponerse con la reutilización, y es básicamente por esta falta que hay de recursos naturales y el aumento básicamente de precios que les ha suponido, que les ha supuesto pues el aumento de los precios de las materias primas, y por lo tanto ahora muchas bodegas nos están llamando y diciendo, oye, ¿qué hay de la reutilización? ¿Qué hay del tema de la estandarización? ¿Cómo podemos participar de este sistema? ¿Por qué, no? ¿Qué necesita, como comentábamos antes, qué necesita este país para avanzar hacia la reutilización? Pues necesita lo que decíamos, un ecosistema de reutilización de envases, de bebidas, para comenzar, porque es, ¿no?, a lo que estamos más acostumbrados, pero que luego puede evolucionar hacia otro tipo de productos y que conecte, que ponga a trabajar conjuntamente a productores, envasadores, distribuidores, al sector Horeca y al tejido industrial, comercial y social, y que realmente, ¿no?, permita esta evolución, esa disminución de los envases de un solo uso, acabar con esa, ¿no?, ese efecto también tan grotesco que es esa externalización de los impactos y los costes, y poner el peso en la reutilización, ¿vale? ¿Y cómo? ¿Esto cómo lo podemos hacer, ¿no?, desde los territorios? Pues básicamente impulsando la creación de sistemas, ¿no?, de lavado y logística para envases, y facilitando en estos 10 años que tenemos, de más de 10 años de experiencia con el Rewind, para nosotras sí que hemos visto, y trabajando también con todos los agentes económicos, que es importante también facilitar la creación de sistemas de organización colectiva. Y aquí estamos hablando de la estandarización de los envases y también estamos hablando de aplicar sistemas que funcionan en otras regiones, como son los pool systems, los bancos compartidos de envase, que tampoco es tan raro porque, ¿no?, actualmente todavía algunos sectores como el cervecero lo están utilizando, ¿eh? ¿Por qué? Muy rápidamente. Porque estamos hablando de reducir el impacto. Hemos comprobado con los análisis de ciclo de vida que una de las medidas que consigue reducir drásticamente la huella de carbono del sector agrario, y en este caso del tema del vino, es justamente el envase. Optar por un envase reutilizable supone ahorrar hasta 2 kilos de CO2 por botella reutilizable. Por lo tanto, aquí para el sector es una oportunidad importantísima para reducir esa huella, pero también para el conjunto de sociedad, porque estamos hablando de reducir residuos, porque en el momento actual estamos hablando de reducir costes importantísimos para la industria con la compra de botella de envase perdido, de botella de usar y tirar, y porque además, ¿no?, nos ayuda justamente a fortalecer esa industria local, ese consumo local y esos nuevos modelos de negocio que en los planes, ¿no?, esas palabras que quedan tan bonitas en los planes de economía circular y en los planes de gestión de residuos, pero que luego resulta difícil de encontrar en la realidad. Paso muy rápidamente, si queréis información os la podemos facilitar. Nosotras estamos trabajando y acompañando diferentes administraciones en estos procesos. Vale, necesitamos una planta de limpieza para envases. ¿Qué nos va a costar esto? ¿Cuáles son las medidas que tiene que tener? ¿A qué tiene que dar respuesta? ¿No? ¿Cuáles son el universo de botellas que podemos lavar, que tenemos que lavar? Participamos hace unos años en el estudio de viabilidad económica de la planta de limpieza de Navarra. y hemos hecho ahora un estudio de viabilidad económica para una posible planta de limpieza para Cataluña y estamos empezándolo ahora también para la isla de Mallorca. ¿Por qué? Porque creemos que es importante tener esta visión, esta diagnosis de qué se puede hacer en los territorios, qué hay actualmente. Por desgracia, Hay muy pocas plantas de limpieza que sigan funcionando actualmente. Muchas de ellas algunas de ellas están dedicadas a preconsumo, lo que son las pérdidas que tienen las bodegas antes de llevar a mercado, y algunas sabemos, por ejemplo, como La Rioja, la planta de La Rioja, que están funcionando incluso con envases que vienen de fuera. Entonces, si tenemos la opción, ¿no?, de poder aprovechar, ¿por qué no intentamos ver cuáles son las necesidades reales de nuestro territorio? Y aquí tenéis un poco de, bueno, unas cifras para si a alguien le interesa el detalle. También, ¿no?, ver cuáles son realmente todos esos costes, si tenemos que hablar de una planta pequeña, mediana o grande, qué costes añadidos hay que tener en cuenta, ¿no? Actualmente sabéis cómo está evolucionando toda la industria con temas de capsulación, de etiquetaje, y eso supone también cosas que hay que tener en cuenta a la hora de poder diseñar estas nuevas plantas de limpieza y ver de qué estamos hablando. La segunda cosa importante que os planteaba, que la experiencia nos está diciendo que tenemos que evolucionar hacia aquí, es hacia la estandarización. Como os decía antes, cuando empezamos con el rewind hace 10 años, las bodegas nos decían, no, pero es que la botella es mi identificación, es mi marca principal, ¿no? Yo no puedo concebir mi modelo económico sin mi botella. Eso está cambiando radicalmente. La propuesta de reutilización tiene sentido, y eso lo hemos analizado a lo largo de estos años también, para vinos de mediana y baja gama. No estamos hablando de los grandes vinos, de los vinos que se van a exportar. Estamos hablando de los vinos o las bebidas de mayor consumo, que son media y media baja. Y eso supone muchísimos millones de botellas, de envases que se pueden evitar si optamos por la reutilización efectiva. La estandarización, ¿no? Como os decía, ¿es un problema para las marcas? La verdad es que no, y eso lo sabemos también por experiencia, ¿no? Con algunos productos como son la cerveza ¿no? o la propia sidra, donde se comparte ¿no? a menudo el modelo de botella, pero también en otras. Aquí tenéis un ejemplo de un pull system alemán. de envases de agua, no supone ningún problema para las marcas y menos en este momento, ¿no?, de escasez de recursos naturales y donde el envase reutilizable se está situando muy competitivo a nivel de costes con el envase de usar y tirar. Y reutilización no solo para las botellas, también reutilización para las cajas. Y esto no es menor, porque en los trabajos que estamos haciendo con todo el sector, especialmente, ¿no?, bar, restauración, hoteles y también para el sector también de la distribución, también el tema de almacenaje es esencial, de hecho es vital para ellos y muchas de la incidencia de los lobbies que han trabajado, ¿no?, para que tanto el reglamento europeo como la ley española, ¿no?, tenga poco ambición a nivel de objetivos de reutilización, las grandes argumentaciones han sido esas, ¿no? Yo no puedo tener espacio para almacenar residuos. Bueno, pues estandarización también con todo el tema de almacenaje, distribución, es un aspecto importante que no nos podemos olvidar a la hora de diseñar estos sistemas. Solo para que sepáis que estos bancos de envases funcionan, no son tan extraños porque funcionan también actualmente con el tema de las cervezas, ¿no? Muchas de las cervezas que se utilizan a nivel estatal funcionan con bancos de envases y se distribuyen, ¿no?, estos tipos de envases. Pero sí para otros elementos que tenemos que recuperar en nuestros territorios y bueno, hemos hecho ahora recientemente un trabajo para el gobierno catalán de poder analizar estos pull systems que hay y ver cada uno de ellos cómo se organizan. Importantísimo el tema de gobernanza, ¿vale? De justamente cómo van a funcionar, cuáles son las reglas, ¿no?, que están dentro de esos pull systems, qué tipologías, qué modelo económico funciona detrás de cada pull system para poder ver, ¿no?, cuáles serían los sistemas que mejor podrían funcionar en nuestros territorios y en nuestra realidad, también vinculada, por ejemplo, en el caso de Mallorca nos estamos encontrando lo importante que es la estacionalidad, ¿no? En el diseño que estamos haciendo en Mallorca, pues tener en cuenta todo el tema este, ¿no? Esos pools de envases, pues igual no tienen que ser 100.000 botellas, igual tenemos que tener un pool de envases de 250.000, porque vamos a tener picos de muchísima demanda y luego igual vamos a tener meses donde las botellas van a estar cerradas en el almacén esperando, ¿no?, que se vuelva a reactivar el tema del turismo. Bueno, aquí un inciso, por desgracia en Mallorca cada vez estamos más, el tema del impacto turístico cada vez es más, ¿no? Es más amplio a lo largo del año, pero sí que ha sido unas cosas que sobre todo los distribuidores, los envasadores nos han dicho que tengamos en cuenta esa estacionalidad, ¿vale? ¿Y cuáles son los beneficios, no? Pues hay una serie, obviamente, de beneficios para los productores, para los que entran a formar parte de ese pull system, ¿no? A nivel de aumentar esa escalabilidad y esa eficiencia del sistema, como decía antes Joan Marc, pero también la existencia de esos pull systems son beneficiarios para nuestras propias administraciones, ¿eh? Por eso el interés de algunas administraciones para ver cómo podemos traerlo esto a nuestro país. Quería aquí hablar de la pregunta del millón que muchos ayuntamientos nos hacen a menudo, que es, ¿qué tengo que hacer yo para implantar el sistema de depósito en mi municipio? Vale, pues intentaré hoy responder a esa pregunta porque creo que es un elemento clave. Como sabéis, el sistema de depósito es justamente un puro instrumento económico que lo que hace es darle un valor a un envase para que con ese valor consigas un retorno de ese envase una vez ya ha sido consumido por parte del consumidor y puedas así incrementar, pues, los niveles de recuperación de esos envases a los niveles que están en algunos países de entre un 80 y un 98% de recuperación. Ese valor económico es un elemento clave, como veréis. Aquí tenéis un gráfico que no me detendré para que veáis cuál es el funcionamiento de los sistemas de depósito para realmente, ¿no? Ese flujo económico y ese flujo también del propio envase que hay que tener en cuenta. Y aquí, ¿dónde están funcionando esos sistemas de depósito? Os he puesto la foto de la prueba piloto de Cadaqués, que fue una prueba piloto que impulsamos y dirigimos desde nuestra entidad, diseñamos y coordinamos desde nuestra entidad en el marco de la plataforma también de Retorna. Y no os he puesto ninguna foto de Formentera, porque todavía me duele cuando veo una imagen del sistema de depósito de Formentera, porque fue un proyecto que impulsó la Ley de Residuos Balear. Se hizo el estudio y se diseñó todo el sistema y de hecho el pasado marzo hicimos un piloto específico con toda la logística, todo el funcionamiento, todas las aplicaciones, pero como sabéis en mayo del pasado año hubo un cambio de gobierno en las Islas Baleares y el sistema de depósito en las Islas Baleares por ahora está paralizado. ¿Dónde tiene sentido aplicar un sistema de depósito? Básicamente, como sabéis, ¿no? Se aplica a los envases de bebida, aguas, cerveza, refrescos, zumos, pero también se puede aplicar a otra tipología de productos, ya sea productos lácticos o otros productos alimentarios, las cajas, pero también para pilas, para aparatos eléctricos y electrónicos. No es solo limitado el concepto de sistema de depósito, no está solo limitado a los envases, aunque no sea el más familiar. Y ese valor económico que comentábamos antes es fundamental. Si no hay valor económico, si no hay un retorno económico, no hay sistema de depósito. Y lo que calculamos, ¿no?, que podría ser un buen sistema, un buen depósito a nivel territorial para todos los proyectos que hemos hecho, estaría en torno de estos 10 céntimos que tenéis aquí de esta gráfica. Entonces la pregunta, ¿qué no es un sistema de depósito? En los últimos años hemos visto este interés, ¿no?, en paralelo con todo el trabajo de incidencia política que se está haciendo para conseguir que el Estado español tenga un sistema de depósito, y han ido surgiendo determinadas iniciativas, ¿no?, muy vinculadas a menudo al tema de estas máquinas de recuperación de estos envases. Pero no es un sistema de depósito si no hay este intercambio económico, si no se pone este valor económico al envase para asegurarte que vas a tener ese retorno, y por lo tanto iniciativas como son, pues, el bonificar o incentivar la recogida selectiva, ¿no? Obtener puntos, obtener regalos, participar en sorteos o promover el retorno, como tenéis aquí el caso, ¿no?, de este supermercado ecológico Veritas, de si me retornas el envase, ¿no?, pues te voy a hacer una bonificación, o las experiencias también de Lidl y otros supermercados que están implantando. Eso no es un sistema de depósito, ¿vale? Tampoco lo son otras iniciativas que vinculan, pues, la recogida de los envases a descuentos en el transporte público, otras iniciativas como la iniciativa de Ecoembes del reciclo, ¿no?, que estuvieron impulsando hace tiempo atrás. Y la pregunta es, ¿no?, que ¿puede mi municipio implantar un sistema de depósito? Si es en base a este, ¿no?, a este planteamiento, nosotros siempre decimos que no, no tiene sentido. Al final, este tipo de instrumento, en el caso concreto de esta maquinaria, acaba siendo un punto de recogida y, si me permitís, acaba siendo una papelera para recoger esos envases. Obviamente, ¿no? Pues, en el caso, por ejemplo, de Lidl, supermercados, actualmente hay una demanda de recuperar plástico por toda la situación y por esa obligación de tener plástico reciclado en los envases, y es un buen sistema, pero no es un sistema de depósito que te va a garantizar la obtención, esa recuperación entre el 80 y el 98% de los envases, y tampoco es el sistema que nos va a ayudar a tener realmente envases reutilizables en nuestro territorio, que es lo que perseguimos. Por lo tanto, ¿puede un municipio tener sistema de depósito? Siempre explicamos, no en la idea general del municipio, pero podría funcionar en espacios muy concretos. La prueba piloto de Cadaqués la hicimos allí porque Cadaqués, no sé si conocéis, es como prácticamente como una isla, está súper aislado, o llegas por barco o llegas por una carretera con muchísimas curvas. Era un entorno controlable, necesitas un entorno controlable para poder aplicar un sistema de depósito. Algunos ayuntamientos que nos han pedido asesoramiento, nosotros les hemos dicho, como mucho espacios controlados, como puede ser un zoo, por ejemplo, donde tienes, ¿no?, toda una serie de venta, ¿no?, de envases retornables, donde tú ahí sí que puedes gravar, ¿no?, con ese depósito y asegurarte que va a funcionar. Pero no tiene ningún sentido que como municipio nos planteemos un depósito. ¿Qué tiene sentido? Pues tiene sentido la ley española, ¿no?, como hemos visto antes, que incluye el sistema de depósito para implantar si se incumplen los objetivos del 70% de recuperación de botellas, que justamente el pasado 31 de octubre era la fecha límite para que el Ministerio de Transición Ecológica declarase esa cifra que, como decía Joan Marc, las entidades que estamos trabajando hemos valorado en un 36% máximo. Por tanto, ese incumplimiento de esa recuperación de los envases. ¿Y qué tiene sentido también? Sí que tendría sentido, por ejemplo, pues que el Gobierno de Navarra o el Gobierno del País Vasco quisiese implantar un sistema de depósito, a él sí que tendría competencias para poder implantarlo, a pesar, ¿no?, de la ley española, básicamente por una razón de lo, ¿no?, por un razonamiento jurídico que sería promover ese sistema de depósito como una medida adicional de protección del medio ambiente. Esos gobiernos, Cataluña, Navarra, País Vasco, Baleares, sí que tendrían esa competencia y sí que podrían ellos impulsar el sistema. Sí, ya veremos si en el Estado español pues no lo acaba implantando. Paso a esta diapositiva. Joan Marc ha hablado del Reuse Vanguard Project. Nosotras somos la entidad que a nivel estatal está implantando el Reuse Vanguard Project. De hecho, lo estamos haciendo en la ciudad de Barcelona y lo hemos enfocado a restauración, básicamente. Nuestro piloto está enfocado a bares, restaurantes, para promover esa reutilización de los envases. Básicamente también el retorno, estamos promoviendo el manual, pero, como os decía, la industria también del reciclaje y la recuperación está evolucionando y también hay opciones para hacerlo también vía mecanizada. Y esta foto que tenéis aquí también os la queríamos compartir, es una experiencia que estamos impulsando también, que es el tema de que en los mercados municipales haya también un sistema de envases reutilizables y por lo tanto también una recuperación y un lavado de esos envases para que yo como ciudadana pueda ir a comprar, me pueda llevar también los alimentos, no en plástico, sino en envases reutilizables. Voy a acelerar un poquito, pero os quería compartir esta noticia que supongo que conocéis. Esto deriva de la Ley Española de Residuos, donde ya en la ley europea hablaba antes Joan Marc, ¿no?, de 2027, pero es que nosotros lo tenemos aquí ya obligatorio desde 2022 y lamentablemente este derecho a que tú puedas llevar tu tupper, tu envase para comprar los productos no se está cumpliendo. Y siempre explico, pues, el caso de las compañeras de Nasty de Plastic, que hicieron todo este trabajo de denuncia de este incumplimiento del derecho. Pues aquí sí que creo que ¿no?, la administración local, ¿no?, y los gobiernos tienen que jugar un papel importante, ¿no?, garantizar ese derecho que tenemos a comprar sin envases. Y el último flujo de residuos que os quería compartir desde el ámbito de la prevención y la reutilización es el textil sanitario, pañales, productos menstruales, toallitas húmedas. Aquí estamos desarrollando en los últimos años también trabajo con los entes locales para poder implantar todo un sistema de reutilizables vinculado a guarderías municipales, desarrollar también campañas, facilitar a las familias el uso de esos elementos reutilizables. Y otro aspecto que creemos importante y donde las administraciones pueden jugar un papel ¿no? único es en todo el tema de facilitar el acceso a los productos menstruales reutilizables. Este punto lo dejo siempre para el final porque igual que nos pasaba hace casi 20 años cuando hablábamos de reducir las bolsas de plástico, cuando íbamos a las reuniones y pedíamos, no, es que tenemos que avanzar hacia una reducción de las bolsas de plástico, a veces determinadas personas nos miraban con ojos como naranjas, ¿no? Y nos decían, estáis locas, ¿cómo pretendéis que la gente vuelva a comprar con bolsas reutilizables, con los cestos, con los carros? Eso no va a pasar, ¿no? Nos decían, sois unas talibanas de los residuos. Bueno, en ese momento, ¿no? Intentamos hacer esa punta de lanza, ¿no? Empezar a hablar este tema y creo que funcionó por todo lo que estamos viendo, ¿no? Hoy en día. Y un tema donde creemos que tenemos también la responsabilidad de empezar a poner el foco es especialmente en todo el tema del textil sanitario, que básicamente, como sabéis, es plástico acompañado de sustancias químicas, ¿vale? Y lo que estamos haciendo es impulsar diversas iniciativas a nivel de ayuntamientos. Aquí os hemos puesto algunos ejemplos. El Ayuntamiento de Torrellas de Llobregat, que lo que ha hecho es, aquí tenéis la diapositiva específica, también con un convenio de colaboración con la guardería, con el equipo de profesionales de la guardería y también con una lavandería también vinculada a un proyecto de inserción social, un proyecto mediante convenio para que en nuestra guardería se usen estos pañales reutilizables con las familias que así quieran, pero también otras experiencias de, pues aquí tenéis el Consejo Comarcal de la Noguera, que lo que ha hecho es distribuir kits de pañales reutilizables con todos los elementos a 55 familias. Y aquí la cifra que os quería compartir también para finalizar, ¿no? Cuando hablamos de plan de infraestructuras os decía 8 millones. Bueno, 8 millones de euros es lo que se gasta anualmente el área metropolitana de Barcelona en la gestión, que básicamente es en vertedero y incineración de los residuos de pañales. Es lo que nos está costando desde el área metropolitana justamente ese residuo que, como sabéis, no se puede recuperar actualmente y que es un gasto que se hace anualmente sin ponerlo en cuestionamiento. Bueno, pues aplicar políticas también municipales, ¿no? y supramunicipales de prevención de residuos, pues tiene una vinculación directa con ese ahorro de esos gastos que tenemos en residuos. Y para finalizar, os quería compartir el tema de la campaña Nou Període, que es un proyecto también de avanzar hacia esa menstruación sostenible, libre de residuos y también libre de tóxicos, que es otro ámbito que trabajamos desde nuestra entidad. Y lo que estamos haciendo es promover la identificación de lavabos amigos de la menstruación, donde puedan acompañar a este nuevo modelo de producción, algunas experiencias, ¿no? que también conocéis de primera mano en vuestro territorio. Y quisiera solo acabar con el tema del el Plan Integral de Equidad Menstrual, que fue impulsado por el gobierno catalán, el anterior gobierno catalán, y donde nosotros estuvimos trabajando. De hecho, llevamos la Secretaría Técnica de este plan de equidad menstrual, que ha permitido que en las escuelas las personas menstruantes tengan una formación específica y un kit de productos reutilizables. Y como sabéis también, pues la medida única en el mundo. Yo siempre digo, si esto lo hubiese hecho Nueva York o París, ¿no? Saldrían todos los diarios de poder tener acceso gratuito en nuestras farmacias a elementos reutilizables. La última cifra que tenemos de junio de este año es que ya se habían distribuido 400.000 productos reutilizables de la menstruación. Por último, acabar con esta necesidad del paso a la acción por parte de los municipios. Y nosotros lo estamos vinculando a través de Zero Waste Europe y otras entidades con esa certificación de residuo cero que también creo que conocéis, y invitaros también a participar o si que necesitáis más información. Y invitaros el próximo mes de marzo al segundo Festival Residuo Cero que estamos organizando, donde intentaremos llevar justamente eso, la materialización de la prevención y de la reutilización a este congreso festival que organizamos. Muchísimas gracias. Lehen proposamena Alemaniatik dator. Tübingen. Tübingendik. Tobias Stauffenberg da hurrengo gonbidatua eta bera, bertako udaleko ingurumena eta klima babeserako unitateko zuzendariordea da. Klima larrialdiaz galdetuta dio, gizartearen gelditasunak, gizarte zatiketak eta biodibertsitatearen galerak arduratzen duela gehien. Hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, tai janari berrerabilgarria den ontzi batean erostea omen da lehenik burura datorkion pentsamentua. Tübingen erabilera bakarreko ontzi bakoitzari zerga bat jarri dio udalak eta egitasmo horren berri emateko etorri da gaur gurera. 2 euro inguru balio dezaken kafesne bat eramaterako eskatzean, erabilera bakarreko ontzian, 50 zentimoko zerga izango balu, ez al genuke bi aldiz pentsatuko modu hortan kafesnea eskatu aurretik? Ez al da modurik eta eraginkorrenetakoa jendearen poltsikoa ukitzea? Guten Morgen, Tübingen, ongi etorri Tobias, eta mila esker gaur gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Egun on, Alemaniatik, nola ez, barkatu ezin izan dudala hor egon, egitan, benetan gustatuko litzaidakeen hor egotea, baina ezin izan da, posible izan. Baina pozik nago hala ere, hor egoteaz, fisikoki ez bada ere, eta gure ekimenaz hitz egiteaz. Azken 2 urteetan landu dugu hurbilketa hau, eta oraintxe azalduko dizuet. Espero dut nire aurkezpena ikusiko duzuela, bai, hor ikusten dut pantailan, oso ondo, handitu egingo dut, eta hortxe duzue. Barkatu soinu arazoren bat dago. Zerbait entzuten dut, ados, ondo dago. Espero dut orain funtzionatuko duela. Pixka bat azalduko dizuet zein den gure ikuspegia, zerga jarri dugun erabilera bakarreko ontzien gainean 2022tik, baina aurretik esango dizuet non dagoen, ez? Hego ekialdean, da, mendebaldean dago, 90.000 biztanle ditu Tübingenek, eta heren bat edo unibertsitate ikasleak dira, unibertsitate hiri handienetako bat da, hemen Alemanian, bigarren hiria edo izango da. Eta egia esan merezi du, oso leku polita da, merezi du bisitatzea. Batez ere erdialdea ederra da benetan. Propaganda turistiko hau egin ondoren, azalduko dizuet proiektua. Duela 2 urte zerga bat jarri nahi genuen erabilera bakarreko ontzien gainean gure hirian. Arrazoiak badakizkizue, asko dira. Gero eta erabilera bakarreko ontzi gehiago daude, espazio publikoetan, leku guztietan. Eta kalkulatu genuen gure hiriak 770.000 euro inguru ordaintzen zituela bakarrikan deuseztatzeko erabilera bakarreko ontzi horiek, ba, edarienak edo jakienak, ezta? Ba, geneukan pizgarri programa bat, pixka bat, hobariak eskaintzeko ontzi berrerabilgarriak erabiltzea batez ere, kafearentzat eta beste janari batzuentzat. Negozio batzuek bai sartu zituzten, baina ez zen oso eraginkorra izan. Eta konturatu ginen horrelako neurri bigunekin ere ez genuela arrakasta izango, eta hartu behar genituela neurri gogorragoak nolabait. Ez, pizgarri, diru pizgarriak, sartzeko, ontzi berrerabilgarriak. Orain garai hartan ez zegoen nazioen mailako arauketarik edo pizgarririk. Horregatikan egin genuen, tokiko mailan, ez da gure ekimena. Beste arrazoi bat zen, baliabideak xahutzen dituzten enpresentzako diru laguntza, pixkanaka kendu egin behar genituela, ez da? Beti aipatzen dut hau, beti azpimarratzen dut, ez? Negozioei buruz hitz egiten dudanean Alemanian, negozio guztiek beraien zaborrak bota behar dituzte eta horiengatik ordaindu behar dute, ez? Edo, baina leku bakarra gizarte gisa diru publikoa erabiltzen ari garena, ba, diru publikoa erabiltzen duguna ezabatzeko zaborra da, hain zuzen, ba, erabilera bakarreko ontzi hauetan, ez? Horiek horre, bestela negozio bakoitzak bere zaborra kudeatzen du. Orduan guk gizarteak ordaintzen du, negozio horiek sortzen duten zabor hori guk ordaintzen dugu eta iruditzen zaigu hori diru laguntza bat dela, ez? Ezkutukoa, baina diru laguntza bat. Eta horri ere eraso nahi genion. Orduan nahi genuen beraiek ere arduradun izatea, beraien zaborraren arduraduna. Orduan, kostatu zitzaigun hau guztia prestatzea. Lehenengo erabakiak udalak hartu zituen 2018ko abenduan, eta orduan ordenantza fiskal bat prestatzeko eskatu zion administrazioari. Ez, ordenantza fiskal hori, erabilera bakarreko ontzien gaia arautzeko 2019ko irailean nik parte hartu nuen lehen zirriborroa idatzi zen, ez, ordenantza honena. Baziren gauza legalak hor konpontzeko eta 2019ko abenduan zirriborroa berridatzi genuen eta ondorioak eta udalaren iruzkina jasotzeko. Normalean zerga ez zaizkio inorri gustatzen, ez? Ez dute oso harrera ona izaten, baina hala ere guk bere horretan, gurean jarraitu genuen. Txosten juridiko bat ere egin genuen, Stuttgarteko abokatu enpresa batekin. Eta hor aztertu genuen, bateragarria zen gure legea, gure tokiko legea Alemaniako lege handiarekin, ezta? Gero, zirriborro hori esan bezala berriz idatzi genuen, eta 2020ko urtarrilean udalak ordenantza indarrean jarri zuen. Ez, 2021eko urtarrilean. 2020ko martxoan, beste diru laguntza programa bat jarri genuen abian, ez bakarrik edarien ontzi berrerabilgarrientzat, baizik eta janariarentzat. Ez dakit gogoan duzuen, baina hor COVIDaren erdi-erdian ginen, eta gure udalak erabaki zuen urtebetez atzeratzea, ez, zerga hau indarrean jartzeko erabakia. Orduan, 2022ko urtarrilean jarri genuen abian. Prozesu osoan horrela jarri genuen martxan. Hasteko barruko lantalde bat genuen. Barruko lantaldeak egin zuen zirriborroa eta gauza, bulego juridiko baten laguntza genuen eta gai legal guztiak, ez? Asunto legal guztiak konpontzen zituen. Orduan, hor zegoen bulego juridikoa, zerga bulegoa eta ingurumen eta klima bulegoa. Horiek zeuden barruko lantaldean. Gero genuen barne zuzendaritzako taldea zela lantaldea, alkatea eta finantza bulegoko departamentu burua. Orduan, erabakiak behar genituen, erabakiak hartu behar genituen unean, hor, alkateak hartzen zituen erabaki horiek. Eta berarekin eztabaidatzen genituen. Propose what we would do, but then basically he had to say, okay, we head this way or that way. Gero, zerga sailean lanaldi osoko 1,5 lanpostu behar ziren, ez? Ba, zerga biltzeko. Used for the tax collection, it will be probably, Baina aurrerago 0,5 lanpostu izango dira lan hau egiteko. Hasierako urteetan bai behar da 1,5 lanpostu, baina aurrerago hori murriztu egingo da, seguruenik. Hau da, lanaldi erdiko pertsona bat edo. Eta 40.000 euroko soldata bat edo lan horrengatik, jardunaldi erdi horrengatik. Legea indarrean jartzear ginenean, hasi ginen, tokiko negozioak prestatzen, seminarioak eskaintzen, galderei erantzuten, informazio materiala, eta liburuxkak eta abar prestatzen, ez? Dendentzat eta saltokientzat. Baita ere, beraiek informatzeko bezeroei nola funtzionatuko zuen zergak. Hori izan zen zerga indarrean hasi baino urtebete lehenago. Gero, bideo txiki bat ere egin genuen, 2021ko abenduan, hor bideo bat prestatu genuen, legea indarrean hasi baino lehen. Beraz, ahalegin handiak egin genituen, tokiko negozioak erakartzeko, noski ez zeuden oso pozik, ez, zerga horrekin berai edo baita ere bere negozio eredua aldatu behar zuten, eta horrek ez zien grazia handirik egiten. Beti jartzen dugu baita ere azpimarratzen dugu, gu ez gaudela hemen zuei bizitza gogorrago egiteko, edo izorratzeko, ez? Guk batera lan egin nahi dugu ekintzaileekin eta negozioen jabeekin, beraien babesa behar dugu. Guk ez dizuegu bizitza zailago egin nahi. Noski, hori egingo dugu, bai, iruzurra egin nahi baduzu, ez da hori bai, noski, nola ez. Zerga daudenean beti dago iruzurra, hori beti da horrela. Baina ez bazara saiatzen gu izorratzen, guk ere ez zaitugu izorratuko eta atseginak izango gara hori izan da gure ikuspegia. Eta nola egin genuen hau guztia? Nola funtzionatzen du gure zergak? Gure zergak horrela funtzionatzen du. Negozio batek, edariak edo janaria saltzen duenean erabilera bakarreko ontzietan, 0,50 euros, hau da, 50 zentimo ordaintzen dituzte erabilera bakarreko elikagaien ontzi bakoitzeko. Adibidez, hanburgesa menu bat, ez? Erosten duzu McDonald'sen. Hor daude bi hanburgesa, patata zorro bat eta edari bat, ez? Orduan, 50 zentimo, hanburgesaren bilgarri bakoitzeko, beste bat patatengatik eta beste 50, edariaren, ontzirako. Hau da, 50, 50, bi euro guztira izango lirateke. Eta zerga ez du bezeroak ordaintzen, baizik eta saltzaileak. Noski, erreperkutitu dezakete bezeroarengan, ez bezeroak ordainaraz diezaiokete. Ez, garestiago jarrita, baina adibidez. Jarri dezakete, ontzi berrerabilgarri bat, hor deposito sistema baten bitartez, edo, hau da, berrerabilgarriak ematen badituzte, orduan ez dute ordaindu behar. Eta zergatik egin genuen horrela? Zergatik ez genion bezeroari ordainarazten? Arrazoi legalengatik gure abokatuek esaten zuten ezin zela egin. Negozioaren jabeari egin behar zitzaiola, ordainarazi behar zitzaiola. Eta gero beraiek erabakiko dute nola egin ordainketa hori. Batzuek bezeroari ordainarazten diote, beste batzuek ez. Eta beraiek nahi duten bezala egin behar dute, baina ordaindu behar dute. Ze zerga mota da hau? Zerga mota hau Alemanian existitzen da, ez dakit nola den izena euskeraz, ez dakit baliokiderik badagoen Euskal Herrian. Idea da,. Zerga ondasun baten kontsumoan jartzen dela. Adibidez, tabakoak badauka horrelako zerga bat, edo ardo apardunak ere badauka zerga hori. 400 urte dauzkagu zergak Alemanian. Nik uste dut bez antzeko bat litzatekeela. Kontsumoa. Baina guk erabilera bakarreko ontziaren kontsumoan jartzen dugu zerga. Eta, esan bezala, negozioaren jabeek erabakitzen dute nork ordaindu, baina beraiek, guk ezin diogu bezeroari ordainarazi. Guk urteroko faktura bat eskatzen diogu negozio jabeei. Oso laburra da zergaren formulario hau, orri eta erdi dauka, eta beraiek esaten digute hor zenbat erabilera bakarreko zenbat ontzi eman dituzten azken urtean, eta horren arabera guk kalkulatzen dugu zenbat ordaindu behar diguten. Hori urtean behin egiten da eta noski hor beti gertatu daiteke iruzurra, ezta? Baina guk begiratzen diogu formularioari eta esaten dugu, ba bai, enkajatzen digu edo bai, ulertzen dugu gure kalkuloen arabera bai sartzen dela, ez? Bat datorrela bezero kopuruarekin. Orduan ondo dago, horrela gainbegirada bat egiten diogu eta ez diogu banan-banan frogatzeko eskatzeko. Baina zalantzak baditugu, adibidez, kebab denda batek iaz eman ziguten formularioa, begiratu nuen, eta begiratu nuen ze zifra eman ziguten, begiratu nuen baita ere zenbat kebab saldu zituzten egun batean, eta 365 egunekin biderkatu, eta konturatu nintzen, ba ez, egun bat nire aurrean kebab batera joaten naizenean nire aurrean ilaran dauden pertsonen kopurua jarri zutela, hau da hori ezinezkoa da. Orduan bai erakutsi behar digute. Ez, erakutsi zergatik jarri zuten halako jende gutxi, noski ezin izan zuten frogatu, eta ez badaukate frogarik, guk kalkulu bat egiten dugu, ez, zenbat bezero izan dituzten, edo zenbat ontzi eman dituzten azken urtean, eta esan zuten, hor, beraiek ezarritakoa bider hamar atera zitzaigun. Hurrengo urtean oso ondo funtzionatu zuen, hau da, behin bakarrik gertatu zen eta hurrengo urtean ondo egin zuten. Gero diru laguntza sistema bat ere badugu, ontzi berrerabilgarriak hobaritzeko, 2020an hasi zen. Orduan, nik negozio bat badaukat, denda askorekin, 500 euro arte jaso dezakezu denda bakoitzeko ontzi berrerabilgarriak banatzen badituzu, eta 1000 euro ontzi garbigailu bat erosi behar baduzu, ba ontzi horiek, berrerabilgarri horiek garbitzeko, ezta? Ez baduzu ontzi garbigailu bat. Honek arrakasta izan zuen, 108 dendak jarri zuten, jaso zuten diru laguntza 2020tik hogeita hirura. Ze 53.000 euro geneuzkan, gastatzeko eta diru hori amaitu zen. Azokak ere antolatu ditugu, sistemak, ezagutzera emateko, negozioak, ontzi berrerabilgarriak saltzen dituzten enpresekin konektatzeko, eta badaukagu hemen beste datu interesgarri bat. Hemen ikusten dugu zenbat jendek eskatu zituen diru laguntzak, ezta? 108 esan dut, baina hainbat denda bazenituen eskaera batekin nahikoa zen, horregatik 108 denda izan ziren, baina eskaerak 90 izan ziren, baina parte interesgarriena da, hemen hasi ginenean, 2020an, gorakada txiki bat egon zen, gero nolabait estankatu edo egin zen, eta gero zergen kontua hasi zenean, orduan bai izan zuen 2022tik aurrera gorakada handi bat, bat-batekoa, ezta? Hirukoiztu egin zen eskaera kopurua. Eta hasi ziren ontzi berrerabilgarriak erabiltzen. Orduan lotura oso argia da, ez? Zerga ezarri zenetik gorakada hori gertatu zen. Hauxe nahi genuen lortu. Gu nahi genuen pizgarri bat izatea, ez? Ontzi berrerabilgarriak sartzeko orain, 170 negoziok eskaintzen dituzte ontzi berrerabilgarriak. Orain, orduan galdera da. Ez, ontzi berrerabilgarriak sartzeaz aparte funtzionatzen du? Ba bai, noski baietz funtzionatzen du, oso pozik gaude. Argi eta garbi zabor gutxiago dago, zaborrontzietan, zaborrontzi publikoetan. Orduan, garbitzaileek edo zaborrontziak garbitzen dituztenek lan gutxiago dute, zerga ordu gutxiago behar dituzte zaborrontziak hustutzeko, zerga indarrean jarri zenetik. Hau da, zabor gutxiago dagoelako paperontzi horietan, noski. Eta ez dute gainezka egiten, ez? Lehen gainezka egiten zuten, eta gainezka egiten dutenean, lan ordu gehiago behar dira, ez? Hustutzeko eta hori da, lan ordu asko ziren, eta zerga indarrean jarri zenetik, benetan gure lan orduetan egin dezakegu lana, eta ez dugu ditugu ordu estrak sartu behar. Ez dakigu zenbat zabor produzitzen den, zenbat hondakin, ez da hori zenbatzea zaila da. Hilabetean 33 tona zabor edo hondakin jasotzen dugu, baina hondakinen, badira beste modu batera botatzen diren hondakinak, ez da? Adibidez, taza batek 10 gramo pisatzen ditu eta 10.000 badituzu, 100 kilo bakarrik izango dira. Beraz, hilabetero erabilera bakarreko kafe ontziak kentzen badituzu, arrakasta da, baina tonatan, ez da zenbatzen, ezin da zenbatu edo ez dira kilo asko. Hau da, 33.000 tonatan 100 kilo ez da ezer. Orduan horrela ezingo litzateke, kiloen arabera ezingo litzateke arrakasta neurtu. Orduan, esan bezala, horrek ez du asko jaisten gure hondakin pisua hilabetean, baina bai ikusten dugu askoz ere jende gehiagok erabiltzen dituztela, ontzi berrerabilgarriak, egia esan, negozio askok kendu dituzte erabilera bakarreko ontzi horiek, esaten dute beraiek ez dituzte biak eskaini nahi, ez? Eta alderdi ekologikotik ere abantailak ikusten dituzte, horregatik hasi dira bakarrik erabilera berrerabilgarriak erabiltzen. Gero, noski, izan genuen demanda bat, ez? McDonald'sek frankiziak demanda jarri zigun, espero genuen, noski. Lehenengo auzialdiko auzitegiak aldeko epaia eman zuen martxoan, McDonald'sen alde, 2022ko martxoan, Tübingenek hurrengo maila judizialara jo zuen, eta orduan epaia Tübingaren aldekoa izan zen. Baina McDonald'sek berriz ere helegitea aurkeztu zuen 2023an auzitegi gorenean, hau irekita dago prozesu hau. Ez dakigu noiz erabakiko den, noiz emango den epaia, izan daiteke bihar, izan daiteke 2 urtetan, ez dakigu. Ez dakigu noiz aterako den epai hori. Baina baikorrak gara. Uste dugu irabazi egingo dugula, batez ere ikusita lehen ere maiatzean, 2023ko maiatzean irabazi genuela, ez? Gure ikuspegia zen, bueno, gure Alemaniako sistema legalarekin eta hondakin sistemarekin lerrokatuta zegoela. Baina McDonald'sek noski, ba hori, helegitea egin du auzitegi gorenaren aurrean, ze beste hiri batzuk ere nahi dute zerga hori jarri. Badakigu hiri askok nahi dutela antzeko zerga bat jarri, eta denak daude zai, ba ze gertatzen den McDonald'sekin, noski, ez? Epai horren zai daude, beti esaten diet. Pues, noski hau ez genuen nahi, baina ezin dugu ezer egin horrekin. Eta aurrera begira, gure diru sarrera horiek ditugu, ez? Hau interesgarria da. 2022an gutxi gora behera 950.000 euro jaso genituen zerga honetatik. 2023an 600.000, baina oraindik ez da itxi, beraz, hau ere gora handiagoa izango da zifra, nik uste dut 2022koaren antzekoa izango dela. Zergak ordaindu behar dituzten 200 enpresa inguru ditugu, negozio inguru, eta formulario horiek izan daitezke euro batekoak eta 164.400 euro tarte horretan mugitzen dira, ez? Negozioek aitortzen dituzten zergak edo zergapetu daitekeen erabilera. Hasiera batean tokiko kebab horren adibidea eman dizuet, ezta? Baina gero eta tirabira gutxiago daude eta iruzur gutxiago esango genuke 2 urte eta erdiren ia 3 urteren ondoren. Bada, gauza bastante suabe dijoa. Beraz, pozik gaude eta espero dugu auzitegi gorenak azkar emango duela epaia eta gero eta hiri gehiagok sartuko dutela antzeko zerga bat beraien legerietan, eta hauxe da guztia. Uste dut garaiz amaitu dudala eta badela oraindik tarterik galderentzako. Edozein galdera baduzue, hor duzue nire helbidea, nirekin harremanetan jar zaitezkete, email helbidean edo telefono zenbakian. Espero dut informazioa interesgarria izango zela zuentzat, eta badugu denbora galdera batzuentzako nahi baduzue. Kaixo Tobias, eskerrik asko. Gure kasuan, deko Hernaniko udalan, hilabete askotan, sidra garaian, sagardo garaian, tabernan kontuekin eta erabilera bakarreko edalontziekin arazo handi bat eukin dugu hondakinetan, imaginatu ahal duzue hainbeste hilabetetan, astebururo hainbeste edalontzi lurretik jasotzea, hondakinen bilketan zenbat diru suposatu ahal daben gehigarria. Aurreko urtean lehenengo aldiz ezarri genuen, derrigortzea, berrerabiltzeko edalontziak, baina, konturatu gara hori be bai arazo bat dala, porque jenteak ez dauz bueltatzen eta kalean gelditzen die. Berak aipatzen dau tasa bat erabilera bakarreko edalontzietan, baina jakingo nuke ea berak ikusten posible izango litzateke tasa bat, hau da, kasu honetan tabernariei, guk edalontzi horren bueltaratzea, bermatzeko eta eurek parte izateko, kostu honetan, ez? Azkenean eurek badie kostu honen parte, eta ez dakit, ez bakarrik erabilera bakarreko edalontzietan, berak aipatu duenez, baizik eta berrerabiltzen dizen edalontzi horretan, bermatzeko hori bueltaratzea, zirkuitoan berriro jartzea eta garbiketa prozesu horretan be bai. Eskerrik asko. Ez dakit ondo ulertu dudan, sagardoaren, sasoiaren inguruko auzi hau, ba, nere proposamena izango litzateke negozioek. Tabernek deposito bat eskatzea, ezta? Bestela jendeak ez ditu itzuliko, ez? Tabernariek deposito bat eskatzea erabiltzaileei eta horrela itzultzen dutenean deposito hori itzultzea. Modu bat bilatu behar da negozioak sisteman parte har dezaten, negozio guztiek. Ze negozio batzuk erabiltzen badute eta beste batzuek ez, ba ez du funtzionatuko. Denek sartu behar dute sisteman, deposito sisteman. Iruditzen zait hori dela gauzak egiteko modu bakarra, ez baduzu zerga bat sartu nahi. Edo biak konbinatu ditzakezu, deposito bat jarri, adibidez, jendeak 3 euro ordaintzea, edalontziarengatik eta gero hori bueltatzea. Baina negozioek ere, bermatu beharko dute denek, erabiltzen dituztela halako ontziak, halako edalontziak. Bigarren proposamena Austriatik dator, Viena hiriburutik. Markus Piringer da hurrengo gonbidatua eta bera bertako konponketa sareko koordinatzailea eta ekonomia zirkularreko proiektu zuzendaria da. Klima larrialdiaz galdetuta, bere beldurra dela, dio, bere beldurra dela saihetsezina den krisialdian egonda, gizateriak ez dirudiela bilakaera aldetik gai denik plangintza egoki batekin eta aurreikuspenarekin arazoari konponbide bat jartzeko. Esperantza izan baduen arren. Hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, lasaitu hartzen duela dio. Sentimentu oso positiboa ematen diola, konponketari esker jarrera berriak sustatzen direla aitortzen du. Esaterako konpondutako bakeroak modako bihurtzean edota konponketa kafetegietan jendeak zoriontasun pertsonala aurkitzeko modu alternatiboak bizitzeko aukera duenean. Vienan, bigarren eskuko gauzen konponketa sare bat antolatuta daukate. Eta konponketak sustatzeko bono batzuk eskaintzen dituzte. Berrerabil daitezkeen zenbat gauza biltzen ote ditugu gure garbiguneetan? Eta hauetako zenbat konpondu eta merkaturatzen ote dira ba ondoren? Altzariak direla, elektrikari txikiak. Edota zer esanik ez, obretatik jasotzen ditugun leiho, ate eta bestelako elementuak. Zer ari gara egiten guzti honekin? Zer egin genezake? Espero dugu esperientzia hau inspirazio iturri izango zaizuela. Guten Morgen Wien, ongi etorri Markus, mila esker gaurkoan gurekin izateagatik eta zurea da hitza. Eskerrik asko gonbidapenagatik, espero dut entzuten didazuela, dena ondo doala. Egia esan pozik nago, espero dut ondo zaudetela guztiok. Hasteko nere saiatuko naiz nire aurkezpena hor jartzen, zuek ikus dezazuen. Oso ondo, ikusten duzuen nire diapositibak ikusten dituzue? Primeran. Markus Piringer naiz. Vienako konponketa sareko proiektu burua naiz, eta beste proiektu batzuen buru ere banaiz Vienan. Eta gure jarduerez hitz egingo dut, zer egiten dugun hemen eta zer egiten den Austrian, konponketa horiek sustatzeko. Hitz egingo dut, hiru kasuei buruz hitz egin dut, bat da Vienako konponketa sarea, eskualde mailan konponketa sustatzeko modu bat izan daiteke. Gero, beste bi bonu edo hobari sistemataz hitz egingo dut. Bat da Vienako konponketa bonua, ze Viena da konponketa sistemaren hiriburua, eta gero Austriako konponketentzako bonua ere bai, ez? Hori da, funts nazionala konponketetarako. Hasteko, konponketa sarearekin hasteko zenbaki batzuk eskainiko dizuet. 25 urte ditugu, beteko ditu aurten. 1999an sortu zen, hasieran txikia zen, 33 tailerrekin hasi zen, konponketa tailerrekin, eta poliki-poliki, baina modu egonkorrean hasi zen. Hauek 2023ko datuak dira, orduan 152 enpresa elkartu genituen, eta orain 160 baino gehiago, eta 18 DIY bazkide. Zer da DIY edo do it yourself, ez? Bazkide, diar konponketa kafeak edo konponketa tailerrak, beraiek ikasteko nola konpondu gauzak. 2023an, 160.000 konponketa egiten genuen urteko, eta horrela 1300 tona hondakin saihestu genituen urteko. Nola funtzionatzen du konponketa sareak? Onartzeko, sarean onartzeko hainbat irizpide bete behar dira. Zergatik? Ba, nahi dugulako kalitate handiko sare bat izan. Adibidez, gure sarera baldin badator norbait, eta norbaitek dauka konpontzeko zerbait, ondo kudeatuko dela, ez? Bermatu nahi dugu. Gu nahi ditugu konponketa espezialistak, horregatik lanen 40% konponketa lanak dira. Nahi ditugu konponketa unibertsaleko tailerrak, ez? Ez dugu nahi oso oso espezializatuka. Ez da produktu bakarra konpontzen duten tailerrak, baizik eta unibertsalak. Eta gero estimazio arau batzuk ditugu. Zergatik? Ba, jendeak ondo ezagutzeko zenbat kostatuko den. Gero kalitate bermea dugu, kalitate bermea da, bezeroak feedback ematen ditugulako, ez da? Eta esaten digu, eta horrela, kalitate arazoren bat badago guk kudeatzen dugu. Eta batzutan, enpresa batekin lan egiteari uzten diogu, kalitatea ez delako bermatzen, baina ez da askotan gertatzen. Eta gero, marketing jarduera, baterako marketing jarduerak ere baditugu. Ia dena konpontzen dugu, hemen argazki honetan ikusten dizue zenbat gauza ari diren konpontzen. Lehenengoan smartphone bat, kafe makinak, telebistak, erlojuak, musika tresnak, jostailuak, altzariak, zorrozkailu bat ere badugu, labanentzat, gero oihalak edo ehunak, bizikletak, oinetakoak, gauza asko saiatzen gara, oso erreza izaten, ez? Konponketa hauetarako sarbidea, ez? Vienako ia mundu guztia joan, konpon dezan dena. Horrela, ni joaten naizenean konponketa sarera edo badakit ia dena konpontzen dutela eta garantia hori daukat. Zein dira gure marketing jarduerak? Ba, badaukagu hor linea zuzeneko linea bat, eta horrela adinekoek, beraiek internet ez badute oso ondo manejatzen, ba, aukera daukate telefonoz gurekin hitz egiteko. Ditugu webguneak, hedabide sozialeko jarduerak, buletin bat argitaratzen dugu urtean 6 aldiz, prentsa lana ere egiten dugu, ba, adibidez prentsa komunikatuak, hedabideen kontsultak, eta lehenengo aldiz konponketa azoka bat egin dugu Vienan, 2 egun iraun zuena, eta 30, 40 enpresak parte hartu zuen eta 3.000 bisitari izan zituen. Hurrengo urtean ere egingo dugu azoka, beraz, iritsi da geratzeko. Vienara azoka hau. Gero proiektuak egiten ditugu eskoletan eta gazteen garapenerako zentroetan ere. Saiatzen gara, konponketa mundu guztiaren buruan egon dadin, ez da? Beraiek uler dezaten. Orain, konponketak egiteko laguntzak edo diru laguntzak, ez? Badaukate Austrian historia bat, ja. Grazen hasi zen 2017an, 3.000 biztanleko leku bat da, 5 estatu federalek jarraitu zioten, Graz hiriari, Beha Austria, Goi Austria, Salzburgo, 2020an, Viena hasi zen kupoi sistema batekin, ez? Gero esango dizuet zein den kupoi sistema hau. 2022an finantzaketa programa nazionala hasi zen, horri buruz ere geroago hitz egingo dut. 2023an programa nazionala berriz hasi behar izan genuen, ze iruzur susmoen kasuak egon ziren. 2023an konponketa kupoien programari berriz ekin behar izan zitzaion. Ez egoteko bikoiztutako diru laguntzak, ez da? Hau da, konponketa bat ez dadin bi aldiz diruz lagundu. Eta orain, 2024an, beste aldaketa bat egon da, ze sistema nazionalean aurrena, etxe tresna elektrikoak bakarrik, sartzen ziren, eta orain bizikletetara ere zabaldu da, ez bakarrik bizikleta elektrikoak, baizik eta bizikleta arruntak. Orduan, zergatik diru laguntza, konponketak diruz lagundu? Gauza da, ez, konponketak asko balio badu, ba, jendeak berria erosten duela. Orduan, zer da helburua? Ba, konponketak areagotzea, barkatu. Baina beste helburu batzuk ere baditugu. Hau da, kontsumitzaileak ahalik eta errezen eskuratzea konponketa horiek. Gero nahi dugu iruzurren aurka segurua izatea sistema, baina aldi berean nahi dugu ba, kostu administratiboak ere txikiak izatea. Orduan, nolabait helburu horiek guztiak uztartu behar dira eta ez da hain erraza. Bi sistema daude. Lehenengo belaunaldikoa esango nuke hau, ez? Konponketa sorospenen edo laguntzen lehenengo belaunaldia. Lehenengo, kontsumitzailea tailerrera doa, ez? Konponketa tailerrera, ematen diote gauza konponduta eta dena ordaintzen du, eta gero eskatzen du diru laguntza. Hori zen lehenengo kasua, ba, Grazen, ez? 2017an. Eta beste sistema federal batzuetan ere hala egiten zen. Gero, kupoien sistema konplexuagoa da. Zein da aldea? Kasu honetan, kontsumitzaileak hasteko kupoia eskatzen dio diru laguntza emango duen agintariari. Kupoia ematen diotenean, tailerrera joaten da, objektua, kupoia ematen dio tailerrari, nola esaten da, bai? Eta agintariari esaten dio, bai, ja, kanjeatu duela kupoi hori, orain ofiziala da, kupoi hori entregatu da. Baina kasu honetan, ez du kontsumitzaileak eskatuko diru laguntza, baizik eta tailerrak. Orduan, kontsumitzailearentzat errazagoa da. Eta horrela, kontsumitzaileak gutxiago ordaintzen du. Ez? Fakturatik kentzen zaiolako kupoi hori. Orduan, kontsumitzailearentzat askoz ere erakargarriagoa da. Vienako sisteman, agintaritzak ordaintzen dio dirua tailerrari. Eta Austriako sisteman hau desberdina da. Tailerrak ere eskatzen du diru laguntza, baina dirua kontsumitzaileari ematen zaio eta horrek esan nahi du kontsumitzaileak faktura osoa ordainduko duela hasieratik. Orduan, sistema bakoitzak ditu bere alde positiboak eta negatiboak. Errazagoa izan daiteke bezeroarentzat, edo errezagoa izan daiteke tailerrarentzat, edo errezagoa izan daiteke agintaritzarentzat. Orduan, sistema desberdinak daude, eta bakoitzak erabaki behar du zein dagokion hobeto bere kasuari, ez? Vienan, adibidez, Vienako adibidea, bai, garaiz nabil oraindik, bai, hor, Vienan, modu guztietako gailuak konpontzen dira, dena estaltzen da, 40%, diruz lagundu daiteke konponketa kostu gordinen 40%, baina gehienez 100 euro. Hau da, faktura 100 euro badira, 50 euro emango dizkizute, faktura 200 baldin bada 100 emango dizkizute, baina 300 balio badu 100 euro emango dizkizute. Hau da, eta zu 200 ordaindu beharko dituzu. Hau da, gehienez 100 euro ordaintzen dira, eta gehienez 40%. Orduan, kostuen estimazio 45 eurora arte estaliko dira, eta urtebetean gauza bat baino gehiago konpon daiteke. Ze konponketa bat amaitutakoan beste konponketa kupoi bat eskatu daiteke. Eta Vienako konponketa sarean agertzen den enpresa baimendu batek egin behar du konponketa hori ere bai. Kasu honetan, konponketa tailerra kontratu bat sinatu behar du Vienako udalarekin, kontsumitzaileak kupoia deskargatuko du, eta konponketa kupoia fakturatik kentzen da, konponketa tailerrak kupoia bidaltzen du, informazioa osorik dagoela eta zuzena dela. Egiaztatzen da, ez? Eta gero, azkenean onartzen da eta ordainketa egiten da 2 asteko denbora tartean. Hau da, tailerrak 2 asteko epean bere dirua jasoko du Vienan. 2020 eta 21eko datuak hemen, Vienako konponketa bonuari buruzkoa. Hiru finantzaketa aldi egon ziren, 2.000 euro inguruko zenbatekoekin. Ondo konpondu dire 35.000 artikulu inguru, aurreztu dira 2.700 tona CO2 baino gehiago. Konponketa sareko kideiren enpresen kopurua bikoiztu egin da guztira. Lehen 72 enpresak parte hartzen zuten eta orain 150, 140 baino gehiago. Konponketen arrakasta tasa %92tik gorakoa izan da, eta finantzaketa aldi berri bat ezarri da 2024ko maiatzetik uztailera, eta gure aurrekontua eskuragarri egongo da 2026ra arte. Nahi baduzue ze motatako gailuak konpontzen ditugun, gehien bat konpontzen dira mugikorrak eta ordenagailuak, inprimagailuak, gero gailu elektrikoak, bizikletak, eta gero adibidez oihalak edo jantziak, edo beste gailu txikiak. Orain, Austriako konponketa bonuari edo kupoiari buruz hitz egingo duzu, hau nazio mailakoa da, dakizuen bezala 2022an hasi zen. Lehenengo kasuan, gailu elektrikoak bakarrik zeuden estalita, hau Vienako sistemarekiko ezberdina da, eta horregatik 2024an bi sistemak genituen, Austriakoa eta Vienakoa, ze gauza desberdinak estaltzen zituzten gailu edo produktu desberdinak. Ze irizpide zen, tailerrek ze irizpide zuten? Izan behar zuten, denda bat Austrian, eta gero eduki behar zuten, lizentzia bat edo baimen bat, eta 50%, kostuen 50% estaltzen zen, baina 200 eurora arte, hau da, diru gehiago, eta 50% gehienez, estimazio bakoitzeko. Esan bezala, ustezko iruzur kasuak egon ziren, orduan sistema aldatu behar izan zuten. Orain, fidagarriagoa da, baina eta ez da hain erraza iruzurra egitea. 2024ko martxoko datuak ditut hemen. Orduan, 3.650 enpresa elkartu erregistratu ziren, beraiek hartu zuten kupoia, 80.000, 900.000 gailu baino gehiago konpondu ziren, eta 80 milioi euro inguru ordaindu zen. Lehenengo kasuan, hasiera batean, Europar Batasunaren finantzaketarekin, ordaintzen zen, ez? Eta 124 milioi euro jaso ziren. Baina, Europako dirua agortu zenean gure aurrekontu nazional bat onartu zen eta hura ere 124 milioi eurokoa izan zen. Eta orain, irailean, finantzaketa bizikletetara zabaldu da. Orduan, aurretik, gailu elektrikoak bakarrik estaltzen ziren diruz, orain bizikletak ere bai. Labur-labur esateko edo laburtzeko. Ze ondorio izan ditu konponketengatiko hobariak? Tailerretan adibidez. Enpresek esaten dute konponketen kopuruak gora egin duela, eta batzuek bikoiztu ere egin dituztela konponketak. Ikus dezakegu. Gero eta tresna merke gehiago konpontzen direla, zergatik orain merkeagoa delako baita merkea konpontzea ere. Lehen merkeagoa zen produktu berri bat erostea, baina orain merkeak ere konpontzea merkeagoa da. Eta gainera, konponketa zailagoak ere egiten dira. Ikusi dugu baita ere, bezeroek ez daudenak oso seguru, konpondu ala ez konpondu, konponketaren alde egiten dutela askoz ere azkarrago, 40% diruz laguntzen dela jakiten dutenean, ez? Orduan, opari bat iruditzen zaie, ez, diru hori. Hau da, konponketa batengatik 100 euro emango badizkidate, pues nahi dut hori, ezta? Eta konturatu gara baita ere, etxean aurkitzen diren objektu hautsiak, ez, kajoi batean gordetzen ditugun gauzak, orain jendeak ekarri egiten ditu eta konpondu egiten dira. Beste laburpen bat edo beste ondorio batzuk, ez? Edo beste laburpen zabalago bat. Austrian bada esperientzarik konponketarako diru laguntzekin, 2017tik, ez da? Orduan, sistema desberdinak daude, bakoitza bere abantaila eta desabantailekin. Herritarrek oso harrera ona egin diote finantzaketari, asko gustatzen zaie diru laguntza hauek, gustatzen zaizkie eta esperientziak erakutsi digu diru laguntzek nabarmen handitu dezaketela konponketak egiteko eskari hori, eskerrik asko, eta pozik erantzungo diet zuen galderei. Egun on, Markus, zorionak egiten duzuen lanagatik lehenengo eta bat, eta galdera bat egin nahiko nizuke. Nola ikusten duzu, konponketa sistema hauen etorkizuna, goizean ere, Joan Markek esan duenaren haritik, geroz eta, materiale kalitate gutxiagokoak egiten dira, eta suposatzen dut, horiek konpontzeko zailtasun gehiago daukatela, edo berrerabiltzeko. Eta gero, zenbakiei begiratuta, gauza batek atentzioa deitu dit. Hasieran esan duzu 152 konpainia zeudela, eta 160.000 konponketa egin ziren, eta gaur egun, poztekoa da zenbat hasi den, gai hau, 3.650, konpainiarekin, baina konponketak aldiz 900.000 dira. Hor, konpainia edo zerbitzu hori ematen dutenen hazkundearen eta konponketen artean ikusten dute desfase bat, ia horrek ze azalpen, eduki dezakeen. 152 enpresa horiek, azkeneko galderatik hasiko naiz. 152 enpresak konpontzen dituzte Austriako konponketa sarean. Atzera egin behar dut, nik ere ikusteko, diapositiba. Itxaron pixka bat. Orduan, 160.000 konponketa horiek ziren egin dituzten konponketa guztiak, ez bakarrik diruz lagundutakoak, baita ere diruz lagundu gabeak. Hau da, konponketa guztiak kontatzen ziren sare horren barruan. Eta gero, diruz lagundutakoei erreparatuz gero gutxiago dira, ze ez dira guztiak, diruz laguntzen. Eta Austria mailan, ez dakit nun dituten, bai, gehiago dira, 900.000 konponketa ditugu Austria osoan, eta 3.500 enpresa, hau da, kontatu ditugu alde batetik konponketa guztiak eta bestean bakarrik diruz lagundutakoak. Eta lehenengo galderari, erreparatuz, nola ikusten dut konponketen etorkizuna? Ba, bai, egia da, egia da. Gauzek gero eta ahulagoak dira, ez da hain erraza konpontzea, baina ikusten dut baita ere, bestalde, Europako legea ari dela saiatzen konponketa errazten. Eta baita ere beste ekimen batzuk daude toki mailan, eskualde mailan, eta ikusten dut jendeari gustatzen zaiola konponketa. Orduan, eztabaida desberdinak ditugu ingurumenari begira, eta konponketei dagokien eztabaida oso positiboa da. Mundu guztiari gustatzen zaio, jendeari gustatzen zaio, politikariei gustatzen zaie, horregatik naiz hain baikorra, ez, etorkizunari begira, konponketaren etorkizunari dagokionez. <clears throat> Bi galdera motxak, bat, iruzurra aipatu duzu eta jakin nahi nuke motxian iruzur hori zertan datzan, aurreikusteko. Eta bigarrenik, hiriburu eta biztanle kopuru handiko herrietaz ari zea sistemaz, herri txikietan nola landu genezake gaia? Diru laguntzarik ere bideratu daiteke herri txikietan, komertzioa galtzen ari da eta gehien eta azkarren galtzen ari dianak bai dira konponketara bideratutakoak. Nola badago horrelako lerroren bat edo diru laguntzan bat komertzio horiei eusteko, errelebo sistemaren bat, ea horren inguruan Austrian ze esperientzia dituzuen? Bai. Eskerrik asko galderengatik. Iruzurraren galderari dagokionez, iruzurra egiteko aukera da, bonuekin, ez? Kupoiekin. Gure kasuan, bonu batzuk kobratzen ziren kontsumitzaileek jakin gabe. Hau da, hor tranpa egiten zuten, ez? Kontsumitzaileek ez zekiten, baina bonu horiek kobratu egiten ziren. Orain, Austriako sistema aldatu egin da, eta aldaketa nagusia izan da hasteko dirua, diru laguntza tailerrari ematen zaiola, eta ez kontsumitzaileari. Eta orain aldatu egin dute orain dirua kontsumitzailearengana joaten da, eta ez tailerrera. Hori izan da nola saihestu iruzurra. Ez? Iruzurra saihesteko sistema nola hobeto. Bigarren galdera. Ez? Denda txikien, herri txikiena, ba bai. Egia esan, Vienako konponketa sareak funtzionatzen du hiri handietan. Badugu bat Grazen, eta horrek 300.000 biztanle baino gehiago ditu. Ez da hain handia, baina ez da hain txikia ere, Graz. Ideia ona litzateke, adibidez, gardentasun gehiago egotea, ez? Adibidez, webgune bat jartzea eta hor hirian bizi den jendearentzat edo herrian bizi den jendeari jakin webgune horretan non konpon ditzakeen gauzak, informazio hori zabaldu webgune batean, jendeak jakin dezala, ez? Kostu handiagoa du sare bat ezartzeak, orduan lehenengo gauza izan liteke webgune bat ezartzea. Gero diru laguntzak, ez, eskualde txikientzat edo komunitate txikientzat, ni ez naiz aditu bat horretan, eta ez dauzkat adibideak. Komunitate txikiei buruz, hori ez dut adibiderik, baina iruditzen zait, bai, egin daitekela, egingarria dela, esango nuke. Hirugarren proposamena berriz Belgikatik dator, Brusela hiriburutik. Benedict Jubinon da hurrengo gonbidatua eta bera Brusela hiriko eko haurtzaindegien koordinatzailea da. Haurtzaindegi hauek eko haurtzaindegi bilakatzeko erabaki politikoa hartu zenetik. Klima larrialdiaz galdetuta dio, iraultzailea izango den aldaketa soziokultural azkar baten beharra ikusten duela, nazioarteren kooperazioa ezinbestekoa izango dela, eta klima larrialdiak erantzun esanguratsu bat izan dezan behar duen adinako inbertsioa ezinbestekoa izango dela. Hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, lur planetako errekurtsoen mugak oso kontutan izan beharko genituzkeela dio. Berak koordinatzen dituen haurtzaindegi hauetan 25 adierazlerekin neurtzen da hauen jasangarritasun maila. Eta adierazle hauen artean hondakinak murriztearekin eta berrerabiltzearekin zerikusia dutenetan azpimarra jarriz aurkezpena egiteko asmoz etorri da. Guk ere, gure herri gehienetan haurtzaindegiak badauzkagu. Esango nuke oso modu errazean ezar genezakeela eredu hau geurean. Ikusiko duzue zeinen interesgarria, eraginkorra eta aplikagarria den ondoko ekimen hau. Bonjour, Brussels, ongi etorri Benedict eta mila esker gaurkoan gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Beno, lehenik eta behin barkatu ez dut ez euskara ez espainola hitz egiten, beraz hau nire ama hizkuntzan emango dizuet, frantsesez. Lehenik antolatzaileak eskertu nahi nituzke, Hobekiko antolatzaileak, gomita egiteagatik eta niretzat benetzat plazera da, bueno, plazera da hemen izatea eta eskerrak egin den aurkezpenarekin oso laburpen ona izan baita eta Brusela lehenik aipatu behar dizuet, Belgika erdigunean dago, non 19 udalerri daude eta ni 19 horietatik udalerri handiena da edo populazio aldetik handiena. Eta nire proiektu hori sortu zen bi haurtzaindegi berri sortu nahi genituelarik eko auzo batean, hor ikusten duzuen bezala gainean eskuinean, eta proiektu hori abiatu genuenean, pentsatu genuen haurtzaindegi ekologiko bezala garatzea hastapenetik. Eta hori oso laster, bueno, arrakastatsua, proiektu arrakastatsua izan zen, eta beraz erabaki genuen beste hiriko 40 udaletxeetara zabaltzea. Eta gaur egun haurtzaindegi guztiak eko haurtzaindegi bilakatu dira, ez du erran nahi denak perfektuak direnik, baina hainbat ekintza bideratzen dituzte, eta uste dut harro daudela eko haurtzaindegi izendapenarekin. Eta proiektua klima plan baten baitan kokatzen da, 2022an hartu zen plan bat, eta plan horretan norabide bat markatzen da. Klimaren alde egiteko eta gazteriari dagokionez hiru ekintza nagusi dauzkagu, behintzat edo helburuak. Lehenik bada karbono neutraltasuna, baina gure eko haurtzaindegi proiektu hori erabat sartzen da klima plan horretan, beraz gure haurtzaindegi guztiak 2030erako haur oihal berrerabilgarriak erabiliko dituzte eta 2030ean den denek eginen dute hori. Elikadura erabat biologikoa izango da, eta arreta berezia ezarriko zaie hondakinei eta bereziki plastikozko hondakinei. Eta hori da klima larrialdiari egin diezaiokegun ekarpena gure aldetik. Beraz, zer nolako proiektua da eko haurtzaindegi proiektu hori, beraz, aldaketarako kudeaketazko proiektua da. Beraz, lehenik eta behin haur jaio berrien lehenengo 10, lehenengo 1000 urteak kontuan izan nahi ditugu. Gure langileen ere lan baldintzak ere hobetu nahi ditugu. Zeren, denentzako, langileentzako, haurrentzako eta gurasoentzako ere baldintzak hobetu nahi baititugu. Eta niri dagokidanez eko haurtzaindegiak ditugu denak eta haurtzaindegi dei genitzake, baina eko haurtzaindegiak dira orain dela 100 urte ezagutu ditugun haurtzaindegien antzekoak, non oso eragin txar gutxi baitzegoen inguramenaren gain eta gure gain. Beraz, helburu importante bat guretzat da nahi dugula proiektu horrek kostu neutroa izatea, alegia ez dadila garestiago atera ez hiriarentzat ez gurasoentzat. Eta beraz, proiektu horrek gainera nahi dugu enfoke parte hartzaile bat izan dezan. Eta horretarako metodologia berezi bat daukagu, nahiko ohikoa da, Baina oso garrantzitsua da. Eta barkatu, gauzatzerako bost ekintza nagusi ditugu, hauek gehiago xehetuko ditut beranduago. Eta ADKAR metodologia segitzen badugu, hori akronimo bat da, eta ingelesezko bost etapa segitzen ditu. Alegia, pertsona batek segitu behar dituenak aldaketa bat bideratzeko. Beraz, sentsibilizazioa lehenik, alegia, kontziente izatea, alegia zergatik egiten dugun zerbait, gero desioa edo borondatean, nahi izatea proiektu batean parte hartzea, gero ezagutza. Badakigula alegia nola gauzak egin, nola aldaketa hori egin, eta gero bada ere gaitasuna, alegia, gaitasuna daukagula aldaketa hori bideratzeko, eta gero iraunkortasuna, alegia, gai izango garela, esfortzu hori egiten, aldaketa horrek luzaroan izan dezan, eta funtsian gero ohitura bat bilaka dadin, norma berri bat bilaka dadin, eta orduan ja ez da gehiago aldaketa bat izango. Eta haurtzaindegiak proiektu horretan txertatzeko edo sartzeko eta logika horretan aurreratzen laguntzeko tresna bat garatu dugu. Eko haurtzaindegien monitoring tresna, eta tresna horrekin haurtzaindegien bilakaera prozesua neurtzen dugu. Horrekin laguntza egokitua edo doitua ekartzen diegu haurtzaindegiei, aurrera egiten laguntzeko, gero eta ekintza gehiago egin ditzaten ingurumenaren alde. Beraz, monitoring hori 25 adierazleren inguruan eraiki dugu, eta horrek erakusten du zer nolako lana egiten duen funtsian haurtzaindegi bakoitzak. Beraz, helburuak finkatzen ditugu eta helburu hori finkatzen dugu. Helburu hori lortzen badu hainbeste puntu lortuko ditu eta adierazle bakoitzak puntu kopuru bat ematen du. Eta puntuazio handiena eman diogu bereziki haurtzaindegiko langileriak edo langileek, langileen esku hartzea baloratzeko. Beraz, informazio asko dira, oso denbora gutxian, oso trinkoa da, baina dokumentu hori emango dizuet. Beraz, monitoring hori 25 adierazle horiekin gure haurtzaindegiak eko sailkapen batean sailka ditzakegu 5 mailatan, eta adierazle bakoitzeko lortzen duten puntuen arabera, maila batetik bestera pixkanaka igotzen doaz batetik bostera. Bistan da, hemen ikus dezakegu proiektuaren hasieratik ikusi dugu, bilakaera oso ona izan dugu, denak bat lehen mailan hasi dira, eta orain gure haurtzaindegien 80%, laugarren maila onda dela, bistan da motelegi dela larrialdiari begira, baina proiektu hori abiatu genuen COVID garaian, eta beraz, zailtasun asko izan genituen hasiera batean, beraz, zaila izan da hasieran proiektu hori abiatzea. Orduan, ikusten dugu haurtzaindegi bat iristen dela laugarren mailara, beste lau iristen dira hirugarren mailara, beraz bilakaera interesgarria dugu eta oso pozik gaude emaitza horrekin. Haurtzaindegi bakoitzak ikus dezake zein den bere ebaluazio taula, eta hor dauzkazue 25 adierazleak, eta gainean ikusten dugu adierazle bakoitzak zenbat puntu ematen duen adierazle bakoitzak. Beraz, haurtzaindegi bakoitzak Tresna horrekin ikus dezake non dagoen eta eskuineko zutabeetan urdin argiz ikusten dugu zenbat puntu dituen eta urdin ilunez ikusten dugu ze maila, zer ekosailkapen lortu duen, eta eskuinean ikusten dugu haurtzaindegi bakoitzari zenbat puntu falta zaizkion hurrengo mailara pasatzeko. Beraz, haurtzaindegiek tresna horrekin ikusten dute zer egin dezaketen datorren urtean hobetzen joateko, eta bistan da, adierazle batzuk ez direla baita ez bada gure eskura, bai, behar bada eraikinari dagozkionak, gehiago hiriaren eskumenekoak direlako, baina halere, haurtzaindegi bakoitzak bere praktikan ikus dezake zer egin dezakeen, eta ikusiko dugu orain zer ekintza nagusi eraman izan den, alegia adierazle nagusien ekintza horiek, beraz lehenik elikadura 100% biologikoa proposatzen dugu erabiltzea, altzairu inoxidablezko ontzietan zerbitzen da. Bazkari vegetariano bat astean gutxienez eskaintzen digu, ahal bezain haragi gutxi ematen digu, badakigulako haragiak zelako inpaktua duen klima larrialdean. Eta elikadurari dagokionez gainera saiatzen gara elikadura xahutzea ahal bezain bat murriztea, zeren haurtzaindegi baten funtzionamendurako gasturik handiena elikadura baita. Eta beraz, xahutze hori txipitzen badugu, gastua ere murrizten dugu, eta aldi berean, neutro geratzen gara, alegia diru gehiago erabili gabe, diru, hor aurrezten den dirua beste zerbaitetarako balia dezakete. Beraz, ura ere haur handienei eskaintzen diegu iturriko ura, horrela ez dugu plastikozko botilarik erabili behar, bistan da kontrolak egiten ditugula, kontrol mikrobiologikoak eta kimikoak, eta haur handienentzat botilako ura eskaintzen diegu, baina berinazko botiletan zerbitzen dugu. Eta baserari dagokionez, progresiboki plastikorik gabeko baserara pasatzen gara, eta gure haurtzaindegiak ia ohitura hartu dute azken urteetan plastikozko ontziak eta tresnak erabiltzea, baina pixkanaka hori murrizten goaz. Beraz, basera iraunkorra erabiltzen dugu, berina, portzelana eta altzairu inoxidableak. Gero, arta produktuentzat, gure lantaldeei proposatzen diegu, ura erabiltzea ahal bezain bat, haurrak garbitzeko eskuzorroak erabiltzea, garbitu daitezkeenak, eta behar beharrezkoa denean, xaboi biologiko bat erabiltzen dugu, eta kasurik larrienetan, krema berezi batzuk erabiltzea proposatzen diegu, haurrak garbitzeko, baina ura da produktu nagusia, eta garbitzeko edo mantenurako produktuei dagokienez, zehazten dugu behar den neurrian erabili behar direla produktu horiek, behar diren lekuan biltegiratu behar direla, eta saiatzen gara ahal bezain eduki ontzi edo enbalaje gutxien erabiltzea. Gero garbiketarako ere, langileei proposatzen diegu produktu naturalak erabiltzea, ozpina, bikarbonatoa, edo xaboi beltza, eta desinfektatzeko azido laktikoa proposatzen dugu. Oso desinfektante ona da eta eragin gutxiago du ingurumenean. Eta gure haurtzaindegiek, noski, hondakinen bereizketa egiten, praktikatzen dute. Zero hondakin helburua daukagu, baina zaila da hortara iristea. Baina bereizketa, errango nuke oso ongi eramaten dela. Eta noski haurtzaindegietan hondakin nagusienetako bat izaten da txatarrena edo haur oihalena, eta orain pasatu gara, lehen haur, zera gurasoek ematen zizkiguten haur oihalak edo trotxak, eta orain guk geuk proposatzen diegu, ekologikoak dira, garbigarriak, eta beraz orokortuko dugu haur oihal garbigarrien erabilketa hori, eta 2023tik 2026ra egingo dugu aldaketa hori, eta helburua berez 2030ean da, baina gure haurtzaindegiek gero eta gehiago erabiliko dute, baina ez behar bada ehuneko, zera, haurren ehuneko ehunek. Zeren nahi baitugu jendeak, bereziki langileek, pixkanaka onar dezaten aldaketa hori, eta beraz, hauen garbiketa kanpoko enpresa batek egiten dizkigu, zera, oihal, haur oihal zar, zera, zikinak biltzen ditu eta gero garbiak itzultzen dizkigu, eta beraz gure langileek oso erosotasun handiarekin erabiltzen dituzte haur oihal horiek, ez dituzte haiek garbitu beharrik. Beraz, aztertzekoa da, hori, botatzekoak diren haur oihal horiek eta berrerabilgarriak diren arteko eragina, neurtzea oso interesgarria da. Zinez, garbigarriak, berrerabilgarriak, askoz hobeak dira ingurumenarentzat, eta gure langileak erosotasun berarekin erabiltzen ditu batak eta besteak, baina gure langileen adostasuna behar dugu, beraz erregularki saiatzen gara segurtatzen langileak ados daudela horrekin, eta proiektuaren hasieran 0tik 10erako eskala batean, gure langileek 4,4 baloratzen zuten, zera, haur oihal garbigarrien alde, eta 2024an 5,5eko balorazioa ematen digute, beraz, ikusten dugu sentsibilizazio ekintzekin eta bereziki aurten eta datorren urtean, eramango ditugun aktibitateekin, bereziki neutraltasun finantzieroaren inguruan erakutsi ahal izan dugu, hor zerbait egin dezakela eta hor irabazten da beste leku batean, baria daitekeela. Baina funtsezkoa da langileen adostasuna jasotzea. Eta beraz, ja bukatzeko, zeren ez dakit ez ote zaidan denbora bukatzen ari, zenbait zailtasun aipatu nahi nituzke eta arrakastarako faktore batzuk ere bai. Lehenik, zailtasunak, aldaketarako erresistentzia da zailtasunik handiena, eta orokorrean, egia da gizakioi ez zaigula aldaketa gustatzen, ohiturak aldatzea zaila egiten zaigula, baina gai gara ere aldaketara egokitzen, niretzat benetan egingarria da, eta sentsibilizazioak interes handia du, oso eraginkorra da jendeei ulerrarazteko aldaketa hori egin daitekeela. Beste zailtasun bat da legedi, zera, malguegia, ez dagoela lege argirik, jendeak edo jendearen jarrerak praktika egokietara bideratzeko, eta bestalde, inbertsio falta, diru inbertsio falta, arlo publikoan eta pribatuan, halako proiektu eta etorkizun hobe batean. Lan egiteko. Beraz, nire ustez, eko haurtzaindegi proiektu hau oso interesgarria izan daiteke datozen gaur haurrak diren eta bihar helduak izango direnentzat. Eta beraz, arrakastarako faktoreak dira lehenik gure udalaren sostengua dugula, badago klima plan bat, eko haurtzaindegi proiektua baia langileen artean gero eta ezagunagoa da, beraz jendea gero eta gehiago atxikitzen zaio proiektuari. Eta arrakastarako beste proiektu importante bat da, ez dugula baitezpada dena hasiera batean lortu behar, baizik eta jendea sostengatu urratsak egitera pixkanaka. Bueno, zuen eskura geratzen naiz, galderak baldin badaude. Merci à vous. Aupa, eskerrik asko zure aurkezpenagatik, oso interesgarria izan da. Galdera zehatz bat, pardelen kontu horrekin, ikastetxean edo haurtzaindegian erabiltzea, hori erreza izan daiteke edo, kanpotik, kanpo enpresa batek garbitzen baditu eta, administrazioaren finantzazioarekin edo. Baina, claro, pardel horiek, haurtzaindegian jarrita gero sarritan etxera doaz. Eta hori zelan kudeatzen duzue? Ze horrek familien inplikazioa ere eskatzen du eta hori konplikatuagoa ikusten dut. Eskerrik asko. Très bien. Effectivement, c'est un élément que je n'ai pas précisé. Bai, egia da, hori ez dut zehaztu, zera txatar garbigarriak erabiltzen dituztenak gure haurtzaindegien, lehenik badira, hasieran haur royal ekologikoak proposatzen ditu, baina horiek botatzekoak dira. Eta haurtzaindegia hasten denean, berrerabilgarriak erabiltzen eguneko azken haur oihala botatzen den horietako bat izaten da. Orain bai, laugarren proposamena etxekoa da. Euskal Herritik dator. Gipuzkoako Hernani herritik. Etxetik diot Hernaniko udala Hobekiko elkarteko kide ere badelako. Ainara Atorra Sagasti eta Jone Notario dira hurrengo gonbidatuak. Ainara Hernaniko udaleko hirigintza ingurumen eta etxebizitza zinegotzia da eta Jone berriz Garbitaniako hezitzailea. Klima larrialdiaz galdetuta antsietatea da etortzen zaien hitza. Badirudielako ez dagoela larritasun egoeraren kontzientziarik. Irudi bat ere bidali didate, tximino batena, ez dakit ezagutzen duzuen. Begiak, belarria eta haua hiru iruditan estalita daukatena. Hondakinaren murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen dutenean berriz, ardura da datorkien hitza. Murriztea eta berrerabiltzea guztion ardura dela esan nahi ez. Nahiz eta beraien ustez, ez dugun guztiok norabide berean arraun egiten. Urte luzez lehen hezkuntzako irakaslea izan naizelako dakit, gure ikastetxeetako jangeletatik egunero zenbat eta zenbat kilo jan botatzen den organikora kasurik onenean. Honen aurrean, Hernaniko udalak zero zabor hozkailua kalean jartzea pentsatu zuen. Ikastetxeko jangelako jana alperrik galdu beharrean, herritarrek aprobetxa dezaten. Ez al da ideia bikaina? Ez al da beste herrietan ere egiteko modukoa? Egun on Euskal Herria, orain bai. <laughs> Ongi etorri Ainara eta Jone, esker bereziak Markina Xaminera etortzeagatik, zuena da hitza. Kaixo, berdi on, ja. Hernanitik gatoz, baina justo bi bizkaitar etorri gara, osea que, bueno, itxel, <laughs> errepresentazio ona daukagu. Igual pixkatxo bat kokapen pixkatxo bat ingo dut nik, eta gero Jonek prozesua zelakoa izan zan ondo azalduko dau. Kokatzeko Hernanin atez ateko sistema bat badaukagu, eta atez ateko sistema horrekin, gaikako bilketa eta birziklatze tasa oso altua daukagu, ehuneko laurogeiaren inguruan. Eta gure fokoa, bueno, hor beti hobetzeko badau, baina gure fokoa gaur egun prebentzioan dago. Prebentziorako ekimen desberdinak dekoguz, bai material hondakinen prebentzioan, baina baita janariaren zautzaren prebentzioan. Eta horretan kokatzen da kasu honetan ekimen hau. Dakit, ondo nik? Ah, bera, barkatu. Kasu honetan, 2021an hasi zen proiektu bat da, eta, bueno, pixkatxo bat komentatu duguna, ba, janariaren zautze horrekin, zer egin ahal zan, ero kokatzen dan proiektua, ez? Bueno, zautze hori, zoritxarrez, supermerkatuetan eta horrelako beste lekuetan, ez da erreza, porque legedi batzuk badaoz, hemen be beste batzuk, baina bueno, hori, saiatuko gara kontetan zelan ekidin dugu zen, ero zelan zeharkatu dugu zen. Baina, bueno, pentsatu genuen, oso polita izan zala zentratzea ikastoletan, proiektua ez dalako bakarrik han sortzen danan, soberakina jasotzeko eta beste berrerabilpen bat emoteko, baizik eta be bai ikastoletan bertan, hau, curriculunean sartzea eta ikasgaiaren barruan, parte bat izatea, ikasleak parte hartzeko prozesuan, kontzientziazio prozesu bat ja ikasleetatik hasteko, eta hortik etorri dan gainera bigarren parte bat, igual ez genuen espero da, ikastolek berak be, bat batean, eskatzen zabezan menuen kopurue be, kontroletan hasi diela. Hau da, eurek izen die kontziente zenbat menu gelditzen ziren emon barik eta hobeto eskatzen ikasi dabe. Esatea gurea ez dala lehenengokoa, ez dala aitzindaria, lehenengokoa, hozkailu solidario egitasmoa Galdakaon eman zen. Guk hortik, aldendu gure genuen, hozkailu solidarioa hitza emoten dau, hor emoten da diezen, menuak eta, bideratzen dezela, behar dekienan jendeei, eta guk gure genuen bideratu oso garbi, zero zabor ekintza horretatik eta menu hauek edozeinendako izateko, batez be ikusi duzuen moduen argazki zen, berriro ipiniko dut, hozkailu hau oso bistan dau, leku oso bisible baten dau Hernanin, eta horra bertaratzen den jentea ez estigmatizetako. Hau da, ez pentsatu horra gerturatzen dana beharra dekona, baizik eta edozein, hartu ahal dauena. Nik esango dotsuet, gerturatu nazen bakoitzien ez dauela inoz bez ezer, segiduen uzten dalako. Bueno, datu batzuk, elikagaien %30-40 botatzen da munduan, zer suposatzen dauen honek, 800 milioi pertsonak gosea jasaten dauen bitartean, guk janaria botatzen, ez? Hau oso gogorra da. Eta, bueno, badau normatiba bat, agintariek esan dute 2030 urterako elikagai soberakinak erdira gutxitu behar direla. Bueno, kontestu horretan, ikusten genuen Euskal Herri zen bakarrik 300.500 mila tona urtean botatzen dezela, burrada bada eta, eskolako jantokietan 7%, 10%aren bitartean botatzen da. Ja Gipuzkoan bakarrik, 123.000 tona. Barbaridad. Bueno, hau da pixka kontestua be bai, guretzako hondakin organikoa murrizteko oso importante da be bai ekimen hau. Eta honekin be bai, guk sortzen dugu garraioan CO2en isuria, botatzen dan organikoen CO2en isuria, eta hau dana murrizteko be bai, saihesteko ekimen bada. Prozesua zelan ipini zan martxan, Jone kontatuko dotxue, porque Jone, ni ez nintzen egon momentu horretan, baina Jone bai eta oso ondo ezagutzen dau zelan, planifikatu zan. Bueno, gu, hasi ginen pixka bat saltzeaten, zer egin geinken, hondakin organiko murrizteko proiektu modun. Eta saltzeaten, interneten topa gendun, hozkailu solidarioa izeneko proiektutxu. Galdakaon hasi zan, eta orduan egin gendun esan, eurakin harremanetan ipini zuzenin. Eta ikusi, a ber, zelan funtzionaten ban, ia ze esperientzia eduki ben, ia, ze arazo topa ben bidin, eta, bueno, eurakin berba egin gero, esaskun, beste herri batzutan, martxan ipini izanela, adibidez, Leioako ostalaritza eskolik euki ban holako estiloko hozkailu bat,. Lasarte horian be ipini ben, Galdakanon bertan ipini ben, orduan, bueno, ba, hortik pixkat galdetute danai aber zelan, jun zan euran esperientzixi, ikusi gendun, ba, oso positibo zanela, gehienak oso gustu egoazela, egixe da, Leioako ostalaritzako eskolegia bertan behera laga dabela, egitasmo, ba, bueno, beste era batea bideratu dabelako elikagai soberakin hori. Eta, bueno, ikusi gendunez, ba, positibo zanela eta gustu bizela, ba, esan gendun, ba, gu zeatxik ez, ez? Ba, azkanin, intenta ingo gu. Eta, claro, hor sortze zan, gure kezka zan, ba, azkanin, ia elikaduraren segurtasuna aldetik, a ber, lege kontun, a ber, ze traba topako gendun. Eta, hori dala eta, ba, ipini ginen Eusko Jaurlaritzako Osasun Saileko, Jose Maria Eskuderoaz harremanetan, eta konta gentzan pixka gu ze nahi gendun egin. Arek ja ezagutzen ban pixka bat hozkailu solidarioa, eta bueno, guri be nahiz eta, ikuspuntu bardinez emon solidario aldetik, ba, bueno, azkanin, jantokiko janarixa aprobetxateko proiektu bat zanez, ba, antzeku zan, ez? Orduan, bueno, bera komentaskun ze gauzetan eduki bi gendun kontuz, guk, plantea gendun eran pentsatzen dugu eta pentsatzen segitzen dugu ondo etxen duguela, bai tresneri aldetik eta, bai kontrol aldetik, ba, trazabilidade kontrol bat bai eruten duguelako. Eta, bueno, ba, inor ez gazku etorri paratea proiektu, orduan, ba, guk aurrea. Bai, ez ginen bakarrik ipini kontaktun, osea, Osasun Saileko, arduradunaz, be bai, Galdakanoko, Bolondrez elkarte horrek pasaskun, Generalitateko Osasun Saileko arduradunan kontaktu. Eta areaz be egin gendun berba, ze, bueno, ez ginen oso tranquil geratu, Eskuderoaz berba egin gero, eta ba, arei be detxu gentzan. Eta, bueno, arek esaskun, holako proiektuk, Katalunian badazela, ospital baten martxan dakarre, eta animaskun, aurrea. Osea, que, ba, guk aurrea egin gendun. Orduan, hasi zan ja difusio kaptazio kanpaina bat, ikastetxeekin ipini ginen harremanetan, bilerak egin genuen eurakin dana azaltzeko, ondoren materialak eta, bueno, baieskuk lortu gendunin, ze hau be kosta zan, igual, zaiena edo hori izan zan, lortzi, bolondresak esango honek lanak etxeko, gero azaldukotenak. Eta behin lortute bi ikastetxe apunta zin ja hasieratik, ba, esan genuen, ba, materialak erosiko tzu hau, gero herri txarrei be, ba, komunikazio kanpaina bat egin gendun, hozkailuk etorri zin, eta bueno, hor ja prozesu martxan hasi zanin, ba, hurrengoko pausuk, ontxe azalduko zueten pausukin segi gendun. Segurtasuneako zer etxen duen udaletxetik, zelan kontrolatzen duen segurtasune, ba, bueno, alde batetik, makinari, osea, tresna guztik erostetzau, importantienak segurtasuna aldetik diz, temperatura eraizgailua edo abatidorea, abatidor esaten dana erderaz. Eta gero hasiera baten, taperrak, termosigilaten gendunez, ba, termoselladori be igual importante izan. Gaur egun ez dugu ibiltzen termoselladoraik. Zehatxik, ba, bastante arazo emoskulako, hasieran ibiltzen gendun taper konpostablik eta termoselladoriaz, ba, ezin danak hain hermetikoki ixten. Orduan, claro, guk gero taperrak hozkailun sartzen gendunez posizioi vertikalin, eta gainera golpie hartzen dabenez, ba, bueno, hori izan, ba, imaginako zuen modun egunero garbitzen gegoazen hozkailu. Eta pixkat, ba, jasan ezine bihurtu zanez, ba, taper mota aldatzi erabaki gendun. Horrez gain, ba, bueno, ba, pertsonal modun, ba, neuna proiektu hontan buru belarri esango, egunero hortxe ikastetxik euki leiken arazukin edo hozkailu kontrola, edo, bueno, duena dalaku hortan lanin, orduan, eta horrez gain nire lankididan beste bat be badago hor, ba ezpadan, ez? Laguntza behar ezkero beste pertsonal bat badau. Hasiera baten irakaslik termoseiaten benez, claro, hor elikadurin manipulazioi badago, ez? Orduan, horrei danai be formakuntza bat, emon gentzan, eta formakuntza hori, elikaduren segurtasuneko formakuntza hori, karnet manipulador de alimentoseko karneta lortzeko, ba, udalak be, asumiuan koste hori. Horrez gain, ba, bueno, banatzetze hau bai ikastetxeei EPIak, ba, bai burun jarteko sari, ileak eta ez jausteko jatekure, amantalak, Ze gexa, makinan garbiketaz, ba, hozkailu zikintzen danin, ba, geho juten ga, udalan juten ga garbitzea. Temperaturi be kontrolaten dugu, hozkailu ondo dabilen ez, egunero kontrola birde, ba, jakitzeko han sartzen daena ia seguru da no ez. Kartelak be banatu ixatzau ikastetxeei, jakitzeko zelan ontziratu, zer bai zer ez, eta nola. Eta, bueno, egunero ikaslik beteten dabe trazabilidadin kontroleako fitxa bat. Fitxa hortan agertzen da ze temperaturatan ontziratzen daben jateku, ze ordutan, ze dexa, gero bai, hozkailure eruten daben ordu, bueno, pixka bat azkanin, janari hori lapikotik urteten dabenetik hozkailure sartu arte, prozesu hortan ba, dazen punto importante guztik registraten di. Eta horrez gain, makinan hozkailun taperra geatuko bazin inok ez dabelako hartu, ba, horrek, erretiratzeaz ere, ba, geu arduratzen ga. Bai. Noa enfoka behar dut? Hor, bera. Eman bera, Ah, bale. Bale, hau igual da, igual gexen interesaten gatzuena, osasun erantzunkizune dala eta zelan egin dugu, ez? Bueno, ba, gu hasieratik esan duen modun, Galdakanoko Bolondrez elkarte horregaz ipini ginen, eta haren esperientziz ikusitxe, pixkat euren erara egin dugu geupe. Eurak ze esaten dabe, justo proiektu honen kasun, ba, badagola hutsune legal bat, ez? Proiektu mota honetarako hutsune legal bat dagoela. 2016 de, hau pixkat da Plentzin egin ben informe bat, Plentziko hozkailuari lotute, baina bueno, guk honi tiraka segi dugu eta segitzen dugu. Orduan, hutsune legal bat dago, seguraski epe motzea igual, lege barrixe, Espainiako lege barrixe martxan sartzen danin, ba igual moldatu biko zoze gure proiektun, edo egokitu beharko gara. Baina, bueno, hutsune legal hori, ikusita, ba, azkanin konsideratzen dugu, gure hozkailuk etxen dabela kontenedore funtzinoi. Hau da, proiektu honetan, egiten duguna da, soberan geratutako janaria kontenedore batean, biltegiratu beharrean edo bota beharrean, hozkailu batean, gordetzen dugu baldintza segurutan. Bai, orduan, kontenedore batera botatzen dabenak ez dauke, hortik baten batek hartzen dabenan eta zeo ze pasa eske horren arduraik. Orduan, hozkailun bardin etxen dugu, bale? Guk, interpretatzen duguena da, hozkailun sartzen dabenak, hau da ikastetxeek eta udalak, ez dakauela horren responsabilidadeik, baizik eta, hozkailutik taperra hartzen daben pertsonik berak. Bai? Orduan, bueno, hori be hozkailuko arauetan jarrita daukagu, herritarrek ikus dezaten eta argi eduki dezaten. Jo, al revés nabil bai. Bale, eta, bueno, prozesu pausoz pauso, errez arraza da. Azkanin, hasiera baten jantokixan egunero sobraten dan jateku, etxen dana termometruaz temperaturi neurtu, eta temperatura horrek baimentzen badau, ja ontziratzen hasten ga. Ze temperatura hartzen duen, guk 50 gradu dakau, referentzi modun. Hortik berako jateku, ezin jo taperretan ontziratu eta bota egin behar dugu. 50etik gora bada, aurrea. Lan hau, temperaturi hartzine eta ontzixeta pasati, gaur egun, sukaldeko langileek etxen dabe. Hau da, EPIak dituztenak, formakuntza dakarrenak, termometru dakarrenak be bai, eurak arduratzen di lan hau egiteaz. Eta ikaslik era berin, temperatura hori registratzen dabe gero trazabilidaden kontroleko fitxa hortan. Hemen ikuste zuen langile bat, gero, bueno, besteik baik, hor ikusten dizen taperrak, konpostablitik, gaur egun plastikoz berrerabilgarrizkuk, ibiltzen dugu. Gaur egun ez dugu termosei jaten, taperrak berak tapi daukelako, bai, orduan da ontziratu eta tapi itxi, eta gero ikaslik, arduratzen di, ba, esan daku, datun erregistroaz eta baita etiketatzeaz. Etiketa geu preparatzen dugu udaletxetik, eta ikaslik egin behar dabena da tablet baten laguntziaz, horrek etiketak drivetik deskarga eta inprimatu eta ipini. Bai. Ondoren, behin etiketi ipinitxe dala, abatidoran sartzen dabe. Abatidore honek zer etxen dau? Taperrak hoztu, baina hozten dau prozesu azkar baten. Konkretuki guk ibiltzen dugu 90 minutuko programi, eta 90 minututan, bajatezku, dagoen temperaturatik, 3 gradutara. Hor lau dago, baina 3 gradutara bajatzen dugu. Eta behin hor sartute, uzten dute hortxe hurrengo egunera arte. Hurrengo egunin eskola etortzen dizenin, goizeko 9:00etako, abatidoretik ataten dabe taper guztik, pixaketak etxen dabe, jakitzeko zenbat janari hondar ja ez da zen kontenedorea botaten, baizik eta aprobetxaten, eta gero hori be registratzen dabe trazabilidadin. Modu honetan dakigu zenbat taper ontziratu ditugun eta zenbat janari hondar aprobetxatu ditugun. Bai, zenbat kilo organiko ja ez dugun bota kontenedorera. Hemen ikuste zue, hurrengoko eguneko pausu, hauxe da, azkanin goxin goxa 9:00etan sartzen dizenin, ikaslik hartzen dabe taperrak, pixatu ondoren, hozkailura eruten dabe. Hozkailu ikastetxetik oso gertu dago, osea que... Eta, bueno, emaitzak pixka bat ikusteko, hasi ginanetik, 2021etik, 11.321 taper ontziratu dauz, 11.321 taper aprobetxa di jentik jateko, hori nahi dugu pentsa, behintzat. 4.109,27 kilo organiko, ez di jun ja, hondakin kubora, eta, bueno, emoten dabena proiektutxu sinple bat, nik uste kriston emaitzak lortzen gazela. Eta gero Ainarak komenta dabena, azkanin importanti ere bai, ikastetxe bera konturatzi eta kuantifikatzi zenbat janari dan alperrik galtzen egunin, eta horren kasun, adibidez, 400 ikasle badi 400 menu eskatu biharrenin, igual 370 menuaz nahiko de. Bai, orduan, bai hondakin gutxiago sortzeko eta baita ekonomikoki ere hobeto, funtzionatzeko, proiektu hau ondo etorri den mundu guztintzako. Ez, ikusten da hor grafika horretan oso deigarria. Taper kopurua asko bajau dala, baina ez da, proiektua ez doielako, baizik eta hobeto doitu dieselako ikastetxeek, ez? Hori da. Eskaeretara. Bai. Eta hauxe, bai. Eta, Eta, bueno, bai, etorkizunari behide dakagun erronkak. Justo bi erronka nagusi, batez be gaur egun dekoguz bi ikastetxe, proiektuan parte hartzen, baina, Hernanin 5 ikastetxeko goz guztira, eta gustoko jakun beste ikastetxeak bai gehitzea, esan dugunez, ez dala bakarrik guk eitzen dugun lan bat, da ikasleak be bai eitzen duen lan bat, orduan eskaera bada ikastetxeendako hau curriculumean sartzeko eta euren eginkizun bat moduan gehiago izateko, orduan hori ez da hain erraza danendako, baina hori da gure helburu bat, baina ez bakarrik, ikastetxeak, dekoguz adibidez, nagusien zentroak, ero nun ikusten dugun, be bai menu asko bota ahal diesela, ero soberakin gelditu ahal diesela. Katering enpresak be bai, elikagai dendak ez da hain erraza, guk transformatu egin beharko genuzelako seguramente, hemen kasu honetan ja dau egindako menuak, baina hor aukerak ikusten dugu. Eta gero bigarrena, lehen asko komentatu duguna, gure taperrak gaur egun, ez da sistema bat berrerabiltzeko, retornetako, eta bada, gu zero zabor hozkailua deitzen dutzu, baina zero zabor precisamente ez da, eta hor, aber heltzen garen justo horretara be bai, hori bada, orduan, hori lortzea bada helburu bat be bai. Labur egin dugu, eh? Ez da, bai. Ez dakit hemen galderaren bat daukazuen, proiektuaren inguruan. Bai, bueno, ez, galdera zan, atentzio deitu dit, jana temperatura 50 gradutik beherakoak ez duela balio eta gorakoa bai. Eta gero hoztu egiten dala prozesu hori. Bai. Horrek esplikazioa, ze esplikazio, igual erresa da, baina ez dut. Azkenin da, elikagaien segurtasuna bermatzeko jateko beti bero egon berde. Temperatura hortatik bera bakterien eta onddoen hazkuntza arinago ematen da, eta orduan ez da bermatzen segurtasun hori. Dana den ez dut esan da, elikagai hotzak be ontziratu leike, baldin eta 8 gradutik behera badaz. Hau da, entsalada bat be Ahalko gendun hozkailun sartu, de hecho, abatidoretik pasatu gabe, baina gaur arte behintzat elikagai hotzik ez da sobra eta ez dugu eduki kasu hori. Baina berez ahal da. Bai. Bueno, eskerrik asko. Bai? Eskerrik asko. Gauzatxo bat, galdera bat bakarrik esan duzuen taperra plastikozkoek erabiltzen duzuezela, ez? Eta horrek gero jasotzen duzuez barriro bueltan? Ez. Ez. Bale, Berez, hori zan galdera. berrerabilgarria, baina norberak etxin berrerabiltzeko. Bale, bale. Ez, ez dakau garbitzeko sistema hori. Retorno sistemarik ez daukagu gaur egun. Oraindik. Hain justu, pantailaren bestaldean, izen ez zait Victoriak Donostiako udaletik ere galdera bera zeukan, ez dakit Victoria zerbait gehitu nahiko ote zenuken entzundako erantzuna jasotako gero. Eta bien bitartean hemen beste inork. Momentu bat. Bueno, nik lehenengo da behin eskerrik asko, batez be gai honegaz bueltaka nabielako denbora baten eta etxeko lan batzuk, hemen ja, argitxute gelditzen jatezelako. Nik bai badaukaz galdera ja bigul tekniko hauek edo zehatz hauek, eta batez be, ikastetxieri begire eta, bai? Bueno, lehenengo hain zenbat hozkailu daukozuez ipinitxe? Bi. Bi hozkailu. Argazkian agertzen dizenak bakarrik. Horrek, da, Momentuz bai. eta hozkailu bakotxa ikastetxe batek, kudeatzen dau edo laguntzen dau horretan. Printzipioz, Bat eta bat. momentun, bai, bakotxak, hozkailu bat ibiltzen dau, baina, bueno, hozkailu bat izorratuko bazan, besteko giltze be badakarre. Batek hozkailu bat ibiltzi eta bestik besti, batez be da lotute, ikaslin alturi, da hozkailuko bandejak beteteko errezenak tartekut izelako. Orduan horretxatxik gauntxo momentun bixak ibiltzen. Hoxe da, pixkate, bueno, horraz lotute. Zein etapako ikasliek da sartute proiektu honetan? Ze maila, zema jente, Aurten zema LH6. Eta LH6. aurreko urtitan LH5 eta 6. 5 eta 6. Eta, eguneko lan hori egiteko zenbat, haurrek edo zenbat ikaslek parte hartzen dabe? Ba, Aratze ikastetxin, 2-3 egoten di, gehi tutori. Eta gero turnaten juten di, txandaka etxen dabe. Eta langileen, antzea, be bai, 3 uste dut langileen. Eta, hau, txarto ulertu ez badut, suposatzen dau, eguerdixen lanan parte bat, ezta? Eguerdiko, ba, jantokiko ordutegi horretan, edo ordutegi osteko, errekreo edo, bueno, saio horretan igul, eta gero hurrengo egunien garraiorako joan etorri hori eitzen dabe, jantoki txikerun eta bueltan etorri. Bai. Astelehenetik, ostegunera, etxen dabe, hori, eguerdixetan ontziratu, etiketa eta batidoran sartu, eta hurrengoko egunin, goizeko 9:00 eruten dabe. Ostiraletan, prozesu guzti dana batea etxen dabe. Hau da, etxen dabe etiketa, abatidoretik pasa, ordu terdiko iraupena dauke, eta gero eskolia amatxo aurretik, lauraka aurretik, hozkailure eruten dabe. Eta, normalien eruten dan janari hori egunero, uzten da. Eguerdirako. Eguerdirako Bai, bai, uztute. nik. Osea, hurrengo egunerako bai edo bai dut, hotzitxute ez dutela ikusi janaririk inoz hor barruen, benetan, osea, oso arin. Bale, osea, ez dabe bueltan jatekorik ekarri biher eta hori kudeatu biher eta Behin behin kendu inberri izan dut, taperren bat, ze taperrak batzutan txarto kolokata egon ezkeo, ez di jausten. Orduan, holako kasutan, ba, bai, bat, bi kendu inberri izan dut nonox, baina ez egunero. Normalien dana desagertzen dit, 9:00 sartu eta base. 12:00, 12, hamabi terdi, ordu batak, asko jota, danak hartute da, ja. Oso ondo, eta, azkenengo galderie, ja pixkat ekonomixai begitxute, udaletik ze lanaldi, ze ordu eta ze diru suposatzen daue proiektu honek? Txuletik hartu. Aurrekontu ekarri dau eta dana. Hori da. A ber, diru kontutan, hau proiektu piloto modun, abiarazi gendunin, diru laguntzi eskatu gendun. Eta diru laguntzako aurrekontu izan zen 17.252 euro. Diru laguntza horrez gain, gero aurreikusi baiko gastuk eduki gendun. Bai, adibidez, bendin hozkailu horrek kalin ipiniko gendu, baina claro, ez ginen konturatu aterpe bat bibela, eta hori dana, geroa, etorri zan gasto bat izan zan. Egurrezko etxola hori, lurzoru lizotzi, hormigoizko base hori, Elektrifikatu. Elektrifikatu eta hori dana. Orduan, danea, 22.300 euro inguru izan zan martxan ipintxe hori. Hori instalazioi, edo esan daigun hozkailu horrek egoki ipintxe funtzionetako. Hogeita bixek 22.000 euro. Bai. Dana barne, bai. Abatidora, termoselladorak, etiketadora, impresora, tablet, pixka dana. Bale, azpiegitxura esango daigun, proiektu guztiko azpiegitxuriek, 22.000 euro. Diru laguntzi ez zein zan konkretuki? Oh, 17, zein zan? Ekonomia zirkularreku. Ekonomia Eusko zirkularra. Jaurlaritzako. Bale. Eta geroa, ze 2 urtetan zirre eskatu dugu, diputazioiku bai. Eta diputazioiku zein da? Bai. Ba, ekonomia. Ah, Gipuzkoa, Gipuzkoa. Bai, bai. Eta ekonomia zirkularra. Hemen egongo da, hombre, Bizkaian egongo da. Seguro. Bale. Bale, eta gero, bueno, nik ulertzen dut, zu berez, udaleko teknikari, udaleko Garbitaniako hezitzaile. Garbitania da, Hernani, Usurbil eta Astigarragak dekogun, enpresa publikoa hondakinen kudeaketan dako. Bale, eta esan duzu ze diru kostau dan, bueno, azpiegituri eta martxan jartzie, baina gero ja pertsonal aldetik eta urtin zier jarraipena itxi honi eta, hala, zure lana, zure jarraipen Nire lanan kontrola? barne sartzen dut, parte bat, hauxe. Bai. Bai, nire ehuneko taretako bat gexa dau. Zenbat suposatu ahal dutzu Zenbat egunero? denpora? Ontxe egunerokotasunin, arazoik ez bada makinakin, ze makinak be batzutan gerri emoten dabe, ba, praktikamente ixe bez hozkailure jun, behatu taperrik ez dala, apunta hozkailun temperaturi, eta listo. Eta eguerdixetan arazo badakarre, ba orduntxe. Puntuala izaten da, goxin ze izango da, ba, dana ondo badu, goxin 10 minuto, eta eguerdixan, arazoik ez bada, ba ixe bez. Ja. Arazo bada, bai. Eta gero garbiketan, bueno, garbiketak astin behin etxen dut, ontxe momentun, taper berrerabilgarriak hauenetik ez da egoten zikine, orduan astin behin etxen dut, eta, bueno, ba, zenbat denbora, ba, ez dakit, ba, 15 minuto, bi hozkailuk, bandeja guztik ata, karrilak solta, bueno, ba, eruten da pixka denpori, baina ez asko. Eta gero, suposatzen dut urtero ikastetxiegaz barriro, ez da, hau, oneri buelta bat emon, edo, bueno, itxon duzuela beste barriro aurkezpena, edo jarraipen bat ikastetxeekin Bai. zuekin, ez da? De hecho, aurten, ontxe urrian hasi ga, pixka berandua, ba, ikasle guztik, barri xatizelako, danai, berriro azaldu biako proiektu zer dan, zetako, eurak eingo daben lana azaldu, irakasle barri xataz, eta bai, hori dana urtero egin berri xaten da. Jangela be urrixen hasten da, ez da normalien, irailien ez da egoten. Bai, ni momentuz. Bai, eguerdi on. Bueno, galdera bat edo, zenbat tuper, sartzen dau ikastetxe bakotxak kongeladoran, eta gero beste hausnarketa bada, claro, proiektu oso politxa da, baina nik suposatzen dut zenbat eta hobeto erosi janaria eta hobeto kudeatu eta zenbat eta gehiago jan, ba, proiektua gero eta txikinago izango da, ez da holako zenbat eta aurretik jaz, ez, ondo planifika zenbat menu erosi, ba, geroz eta tuper gitxio egingo duzu, ez? Orduan proiektuaren helburua zein da desagertzea edo holako zeo zer. Bale, baina zenbat tupperware kudeatzen duzu egunero? A ber, tupperwarean, pixkat oso aldakorra da. Egun batzutan ontziratu leike 10, beste batzutan, 40, Maksimu aldauena abatidoran sartu, ze azkanin, lana mugatzezku abatidoran tamainuk, badi 40-42 taper egunin. Egunin, bai. Esasunan arire, geupe pentsaten genduen, ba, eta de hecho, bueno, taper gitxia ontziratzen di gaur egun, baina pentsaten genduen askoz gitxia sobrako zile, eta gaur gaurkoz Gaur gaurko segitzen dabe sobraten taperrak egunero. Orduan, egunen baten, perfecto doituko baben menuena, nahiz eta ikastetxetan, ez erabili, hozkailu hau erabili leike, hainbat xahutze puntu daz, herrixan. Janari dendetatik hasitxe, askotan produktuk, dakarre fetxa Kadusidade. kadusidadin ordez beste izein da lehen kontsumo, kontsumo lehenetsia edo. Bai. Orduan, horre produktutako be erabili leike hozkailu, bai, ze lehenetsitako fetxa horrez gain pixkat luzatu leike. Eta horrentzako irtera bat bisa leike hozkailu. Bai, egun on, Egun. Igor naiz, Debabarrenako mankomunitatetik, aipamen bat edo itxiarren, Eibarren, jarri genduan, ekainetik aurrera martxan dago baita ere hozgailu solidario bat, baina kasu honetan nagusien egoitza bateko sukaldeari lotuta. Eta egia esan, oso balorazio ona eitzen dugu, alde batetik urteko 365 egunetan daolako jatekua, 3 otordu, dauzelako, bueno, gozarixa egia esan ez da asko aprobetxatzen, baina bai bazkari eta bai afarixak dauzelako, baita ere, jateko motak, ez, desberdinak dialako, topau zeinkelako cocido madrileño bat, igual eskolako jantoki izan, ez da ona, ez? Eta, bueno, egia esan oso balorazio positiboa eitzen dugu, eta baita ere oin, beste aipamentxo bat egin nahi neban, beste pare bat, hozkailu berdinera gehitxu da Eibarko Juan Antonio Moguel ikastola, ez? Eta hor, nire ustez importantia da ikaslien implikazio hori eta atal pedagogiko hori, gu lortu dauna da be bai, sartzea proiektuan barruan Garagune deitzen dan fundazioa, eta hauek eitzen dutena da, eskola hau dago Eibarko Arratera bidian, ez, da ikasleak bajatzen dute autobusian geltokira arte, eta pertsona hauek dira, premia berezia dituzten, pertsona hauek, eta eitzen dutena da autobusetikan, hozgailura eraman eta hozgailuan sartu. Eta Garagunekoak dauz super eskertuta ze egoten dira askotan zer egin ez dakitela, pertsona hauekin, eta implikatzea baita ere holako, pertsonak, uste dut, azierto bat izan dala. Nik uste dut, gaur egunean, hori, hozgailuak badaoz, abatidorak badaoz, tabletak badaoz, sistema montauta dau, esango, ez? Nere ustez, garrantzitsuena da sukaldeko langileen implikazioa lortzea. Hau beraien lanetik kanpo da hone gauza bada, eta topatu zeinke batzuk jarrera onakin, eta beste batzuk ez hain onakin. Eta nere ustez garrantzitsua da, kontuz ibiltzea, ez emateko gero, prentsan agertzen garanean, proiektu hau saltzen edo dana halakoa, ez emoteko irudi hori de, claro, residentziakoak pilo bat jateko botatzen dutenez, hau montau da. Ze, claro, hori sukaldari xei eta jantokiko, sukaldeko langileei, ez, kalte eitzen detze eta ez dute ondo hartzen. Orduan hori, ez, bi aipamen hori, uste dut garrantzitsua dala sukaldeko langileen implikazio hori topatzea, teknikari horiei askotan bezala, komertzial lana etxea tokatzen jaku, ez, eta proiektuak ondo saltzea, importantea da, eta kontuz ibiltzea ze irudi ematen dan, tema honekin, ez, ez atzera eitzeko erakundiek eta sukaldeak. Hemen utziko dugu, eskerrik asko bioi, Zeuei. hain aurkezpen interesgarria egiteagatik. Eta honekin bai, bosgarren eta azken, proposamenera goaz Kataluniatik dator, El Prat de Llobregatetik. Raquel Díaz da hurrengo gonbidatua eta bera Espigoladors fundazioko zuzendaria da. Klima larrialdiaz galdetuta ondoko hiru ideia hauek datozkio burura. Ezer ez egitea, masa kritikoa eta ezin ulertua. Eta hondakinen murrizteaz eta berrerabiltzeaz pentsatzen duenean berriz, bi hitz horiei prebentzioa eta aldaketa sistemikoa hitzak gehitu behar zaizkiela dio. Produkzio sistema eta kontsumo jasangarria egi bihurtuko badira. Espigoladors fundazioan janari katean gertatzen den xahutzea aztertu eta gerta daitezkeen alferrikako lehengaien desaprobetxamenduari konponbidea jartzen saiatzen ari dira. Bon dia, El Prat de Llobregat, ongi etorri, Raquel, eta mila esker gaurkoan gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Muy bien, pues buenos días, buenas tardes, muchísimas gracias por la invitación. Y enhorabuena por haber llegado hasta aquí. Ahora llego yo a la hora de comer, a hablar de comida y online. Espero que no os durmáis y muchas gracias también a Ilazki, que va a ir haciendo la interpretación. Entonces, si os parece, voy a compartir un PowerPoint para acompañar mi presentación. Bueno, pues eso, muchísimas gracias también a Gorka por la invitación. Yo vengo a compartiros en un cuarto de hora, 20 minutos, y espero que luego tengáis preguntas o inspiraciones, ¿no? O comentarios para compartir, a compartiros qué creemos o qué creo que se puede hacer en cuanto al aprovechamiento alimentario, la prevención de lo que llamamos desperdicio alimentario, ¿no? O residuos alimentarios, que es una parte de todos los residuos que se gestionan a nivel municipal. El tema del desperdicio alimentario, yo creo que por el público, por todo el mundo que estáis en la sala, es más que conocido, pero simplemente quería recordar cuatro cifras, ¿no? Un tercio de los alimentos a nivel internacional se estima que se pierden. Eso supone un gran impacto ambiental que llega a ser hasta el 8% de las emisiones de CO2, solo las pérdidas del desperdicio alimentario. Y a nivel europeo, las informaciones más recientes es que el 20% de los alimentos producidos en Europa acaban gestionados como residuos, ¿no? <clears throat> Entonces, sí que creía conveniente, ¿no? Disculpar que está en inglés, pero bueno, creo que es sencillo, lo voy a explicar. Hacer un poco de énfasis en lo que la diferencia que vosotros ya venís trabajando desde hace muchos años en la prevención, ¿no?, del desperdicio alimentario y las pérdidas, lo que es una redistribución de excedentes que nosotras mismas hacemos, ¿no? Las compañeras de Neveras Solidarias también, muy importante, de lo que es el concepto de seguridad alimentaria, garantizar el acceso a alimentación, de derecho a alimentación. Y lo digo porque muchas veces estos tres conceptos a veces se encuentran, pero a veces están muy mezclados, ¿no? Y al final el objetivo creo que en desperdicio alimentario debe ser el mismo que en los residuos, que eso ya está hace muchos años claro, ¿no? Que el primero es prevenir que no se genere, ¿no?, ese excedente. En el caso, siempre habrá momentos que eso no se podrá evitar y tendremos que buscar los mejores mecanismos para canalizar y buscarle un mejor uso, ¿no? Y a la vez, a veces en ese mejor uso encontramos la combinación, como en el caso de Nevera Solidaria, que esos excedentes pueden pasar a ser un alimento, unos nutrientes de primera calidad para personas que están sufriendo la inseguridad alimentaria en esos momentos. Pero que los dos conceptos, ¿no?, se deben trabajar por separado y en algún momento se encuentren. Garantizar el derecho a alimentación debería ser un derecho, ¿no?, para todas las personas y la prevención del desperdicio alimentario también se debería trabajar. Entonces, a nivel internacional, ya conocéis que evidentemente está incorporado en los Objetivos de Desarrollo Sostenible, la FAO tiene toda una división trabajando sobre la prevención de las pérdidas y desperdicio y interfiere en muchos de los ODS, ¿no? En específico sí que hay uno en concreto, que es el de producción y consumo responsable, el 12, donde tiene una meta concreta que para el 2030 deberemos reducir a la mitad el desperdicio y reducir las pérdidas. No es sorpresa de nadie que no vamos muy bien, ¿no?, en cuanto a indicadores ni en la consecución de esa reducción. Además, también en Europa, esto está incorporado en diferentes políticas, pero en específico la ley de residuos, la directiva de residuos europea incorporó en el 2018 la definición de food waste, que en castellano sería residuo alimentario, pero que en castellano o en los países de lengua latina, ¿no?, sí que le hemos dado una connotación un tanto un poco más negativa, como sería el desperdicio alimentario, ¿no?, el despilfarro, etcétera. Entonces ahí a veces sí que puede generar un poco de confusión. Y a nivel del Estado español hay un proyecto de ley contra el desperdicio alimentario que está en discusión desde hace un par o tres de años, que aunque no se haya aprobado, y luego en cada región sí que hay tanto estrategias, iniciativas o leyes concretas. Bueno, eso es como el marco global, pero a nivel local, ¿qué se puede hacer? Bueno, se puede hacer mucho y nada. Evidentemente, las competencias en alimentación y gestión de residuos son de las comunidades autónomas, pero a nivel local se gestionan, ¿no?, los residuos y también se tienen competencias en cuanto a alimentación en los comercios, en lo que es el sector primario, en las pequeñas elaboraciones o industria que pueda haber. Yo vengo a compartir con vosotros y vosotras algunas ideas de qué se puede hacer en proyectos que nosotras mismas estamos implicadas y que he creído, ¿no?, he considerado también en la conversación con Gorka que podrían inspirar, que se pudieran replicar en vuestro territorio de una manera u otra, adaptándolo, ¿no? Una de ellos es la figura del espigueo, la rebusca, que en Navarra también se replicó, ¿no?, con el proyecto Buruxka. Otra cosa es la transformación de excedentes, la simbiosis alimentaria, ¿no?, cogiendo la idea de simbiosis industrial del mundo de los residuos, el papel de los comedores escolares y luego una idea un poco más, ¿no?, de municipios comestibles. Bien, antes de nada, ¿quién somos? Yo formo parte de la Fundación Espigoladors. Somos una entidad sin ánimo de lucro que trabajamos desde el 2014 para fomentar el aprovechamiento alimentario, el derecho a una alimentación saludable y ofrecer oportunidades laborales a personas en situación de vulnerabilidad. Eso lo hacemos, ¿no?, con diferentes áreas de trabajo y acciones, pero nuestro foco es trabajar con la prevención y el derecho a alimentación, y además tenemos un obrador de conservas vegetales que es una empresa de inserción. A la vez, como queremos trabajar el problema del desperdicio alimentario también como palanca para transformar los sistemas alimentarios a sistemas alimentarios más sostenibles, ¿no? Y sistemas de consumo y producción en general más sostenibles. Espigar no es nada nuevo, que coge nuestro nombre, ¿no? En catalán, o la rebusca, también se puede decir. No es nada nuevo que hayamos inventado, pero sí que es cierto que durante los últimos, ¿no?, 50, 60 años, 40 años, es una práctica que sobre todo en las ciudades o zonas periurbanas se ha perdido, ¿no? Es una práctica muy antigua, donde está recogida, ¿no?, los diferentes diccionarios, y además hay testimonios gráficos en diferentes textos de literatura, y consistía originariamente en que los campesinos, después de la cosecha principal, dejaban entrar normalmente a las personas más vulnerables de su pueblo, ¿no? Mujeres viudas, niños, a recoger las espigas, ¿no?, lo que había quedado después de la cosecha principal. Nosotras hace 10 años la voluntad fue de volver a recuperar esta práctica, hacerla de una manera formal y organizada en la zona periurbana de Barcelona. Actualmente lo estamos haciendo en toda Cataluña y colaboramos con entidades que quieran replicar esta práctica en otras partes del territorio. Para nosotros, ¿cómo lo hacemos, no? Pues como veis, de manera formal y organizada, organizamos esas actividades, una actividad medioambiental de voluntariado y de voluntariado social. Con acuerdos con el sector primario, en acuerdos firmados y con el permiso del productor o la productora, entramos a cosechar los excedentes, que por desgracia a veces no han hecho ni una primera cosecha, con personas voluntarias que están en nuestra red de voluntariado. Una persona técnica dinamiza toda la actividad entre 3 y 4 horas y recuperamos, pues, 1.000, 2.000, 500 kilos, ¿no?, de tomates, de acelgas, de patatas, que de otra manera hubieran sido, con suerte, enterradas y trituradas en el mismo campo, ¿no? Pero eso alimento, en acuerdo con entidades sociales que vienen a recoger esas cajas de acelgas y el mismo día o al día siguiente las están repartiendo entre personas en situación vulnerable del mismo municipio o de los municipios de alrededor. Entonces, es una estrategia de prevención de pérdidas muy clara, ¿no? Porque esos alimentos, se estima que alrededor del 15% de la producción primaria se queda en el campo, no llega a salir, pues se ha invertido, ¿no? Una energía, un dinero, un tiempo y unos insumos, ¿no? A nivel de gestión, de manejo de tractores. Eso, si no, de otra manera se desperdicia. Eso se aprovecha, pero a la vez también estamos trabajando para garantizar el derecho a una alimentación con alimentos frescos acabados de cosechar, ¿no? En personas en situación vulnerable. También trabajamos el espigueo como una actividad comunitaria de empoderamiento, ofreciendo esta actividad a las mismas personas que estaban recibiendo esos alimentos, que a veces es una caja cerrada, ¿no? De una bolsa cerrada de alimentos, y formando que esas personas también formen parte de esa adquisición de alimentos, ¿no? Y conozcan a personas que se generan, bueno, unas relaciones que nunca igual en otro contexto se hubieran encontrado. Nosotras, entonces, no espigamos solo por estas dos cosas, sino también como una manera de dar visibilidad al trabajo del agricultor y la agricultora y de visibilizar el problema de las pérdidas alimentarias, porque faltan muchos datos, le estamos dando la espalda, ¿no?, a la producción y al sector primario, y es una manera de acercar las personas de las ciudades al campo, que muchas veces no lo tienen tan lejos, ¿no?, de sus casas. Bueno, y forman parte de nuestra red de voluntariado, ¿no? Personas muy diversas, de muchas edades, de muchas trayectorias personales e incluso culturales, ¿no? Y es un espacio que al final todo el mundo tiene el mismo peto verde, ¿no? Haciendo una tarea como cosechar, conecta mucho con la tierra y con el sentido, ¿no?, de la alimentación también. Actualmente colaboramos con más de casi 300 personas, productores y productoras, con más de 100 servicios de distribución de alimentos y estamos trabajando a nivel de Cataluña. Hemos ayudado y colaborado con compañeras en Valencia, compañeras en Navarra y nuestra idea es que si hay interés, ¿no?, en otros territorios por también explorar la viabilidad de esta actividad, estaríamos más que encantadas de hablar con vosotros y con vosotras. Entonces, desde un inicio, nuestra idea también era que una de las estrategias de prevención, ¿no?, es transformar esos excedentes y, ¿por qué no, dar oportunidades a esas frutas y verduras a la vez que damos oportunidades a personas en situación vulnerable, ¿no? Entonces, primero empezamos pilotando, ¿no?, una idea de mermeladas de una marca que se llama Es Imperfect y con los años hemos ido evolucionando y tenemos un obrador de conservas vegetales que es una empresa de inserción, donde a la vez que estamos comprando esos excedentes, ¿no?, al sector primario, no todo lo que tiene el sector primario de momento nosotros lo podemos transformar, ¿no? Y entonces, ahí es cuando entra la actividad del espigueo. Pero a veces sí, al final estamos en el Prat de Llobregat, donde es una zona mayoritariamente de cultivo de alcachofa. Al final del cultivo de alcachofa, nosotros nos ofrecemos a comprar esos excedentes, ¿no?, que en lugar de quedarse en el campo triturados, hacemos paté de alcachofa, por ejemplo. Esto. Entonces, hacemos nuestra propia marca, que se llama Es Imperfect, pero también es un obrador al servicio de los agricultores y agricultoras del territorio, donde pueden elaborar su propia marca, ¿no?, el servicio maquila que se le llama, y aprovechar y dar valor añadido a sus excedentes. Nosotras mismas le ofrecemos el servicio de diseño de la marca, de formulación un poco a medida, ¿no? Es una cosa que desde el principio era la idea y que poco a poco hemos ido consolidando con todas las cooperativas. Para quien conozca el concepto de obrador compartido, no es tanto un obrador compartido, porque no es que los agricultores entran en la cocina, para eso tenemos un equipo de profesionales, pero sí es un espacio compartido. Cuando tienen una necesidad, ¿no?, de aprovechar unos puerros, unas alcachofas, ¿no?, y poderle alargar la vida, saben que pueden venir a nosotras para buscar esas vías. Y luego también, desde hace unos años, sobre todo a raíz del COVID, estamos trabajando e incidiendo mucho en que la marca es Imperfect, ¿no? Y estos alimentos no lleguen solo a las personas que se lo pueden pagar, ¿no? Sino que también a las personas en situación vulnerable. Y por tanto estamos trabajando la línea de hacer llegar esta marca, ¿no?, que le hemos llamado Conservas que Cuidan, a través de bancos de alimentos. Banco de Alimento de Barcelona nos hace una compra, ¿no?, de producto, igual que ya venía haciendo a la gran industria, ¿no?, alimentaria, pues en lugar de destinar a otra industria alimentaria multinacional la elaboración de unos potitos o de una compota de manzana, lo está invirtiendo en el territorio en una empresa social que tiene impacto ambiental y social a la vez. Bueno, y ya por ir viendo otras cosas, ¿no?, en las que estamos. Pero no, nosotras, nuestro foco inicial es las pérdidas en el sector primario. Pero es cierto que los productores y productoras y las cooperativas muchas veces tienen descartes, grandes volúmenes de descartes por temas estéticos en lo que es la central clasificadora, ¿no?, o la confeccionadora. ¿Y qué podemos hacer con esos alimentos, ¿no? Esos tomates que son buenos igual, son nutritivos, pero han sido descartados porque el supermercado exige que tengan un cierto diámetro, un cierto color determinado. Y si no es así, irían, en este caso no se quedarían en el campo, sino que irían a un vertedero, una planta de compostaje o lo que pertoque en el territorio, ¿no? Entonces creemos que, al igual que en el sector de los residuos se lleva muchos años trabajando la idea de la simbiosis industrial, ¿no?, de aprovechar un excedente de una persona, de una industria y aprovecharlo en otra, en el sector alimentario también se debe reforzar esta idea, ¿no? Y que por lo tanto estas plataformas de simbiosis son necesarias no solo para canalizar hacia el consumo humano a través de bancos de alimentos, redes de apoyo mutuo, sino que también debemos de fomentar el aprovechamiento alimentario hacia la industria alimentaria, ya sea pues un obrador de conservas como el nuestro, pero también un obrador que haga sopas, que haga caldos, que también para la alimentación animal, ¿no? Donde se están importando grandes cantidades de soja de otras partes del mundo y aquí tenemos nutrientes que podrían ser ingeridos por los animales que estamos criando, ¿no? En nuestro territorio. Y a partir de ahí, pues desde el mundo de la cosmética, el mundo farmacéutico, hasta nuevos materiales que se pueden crear. Pero eso necesita, es un residuo, un excedente muy perecedero porque el alimento está vivo y va, ¿no? Y va perdiendo vida y por tanto necesita de un esfuerzo extra durante unos años, ¿no? De buscar ese mercado de posibles personas que tienen un excedente y el mercado de posibles empresas, personas que puedan absorber ese excedente, porque al final la logística de todo esto es lo más complicado, ¿no? Como podemos prever. ¿Qué más se puede hacer a nivel local? Y, perdón, esto podemos ver que es algo a nivel industrial, pero a nivel local tenemos pequeña industria, productores, consumidores, comedores escolares o un comedor social que seguramente no necesita, ¿no? que la manzana sea perfecta y no tenga manchas, o que la calabaza sea de una forma u otra, porque al final vamos a hacer una crema de calabaza, ¿no? Y a veces estamos comprando calabazas desde una parte muy lejos de nuestro territorio, cuando tenemos un productor, una productora muy cerca o una cooperativa que podría ser nuestra proveedora de alimentos. ¿Qué más se puede hacer desde los pueblos, desde los municipios? Educar y sensibilizar. Esto no es nada nuevo, ¿no? Ideas que estamos haciendo que son un poco diferentes o que van un poco más allá es hacer maletas pedagógicas que pueden llegar al aula y que se pueden formar, ¿no? a profesorado, también a personas cuidadoras del espacio del comedor, ¿no? Donde se dinamice a través del juego y de contenidos educativos, se sensibilice sobre los valores del aprovechamiento, de la prevención del desperdicio y a la vez se está hablando en general de la prevención de residuos y de sostenibilidad, ¿no? Nosotras lo que vemos es que el alimento, todo el mundo sabe hablar de comida y de alimento, ¿no? Porque es una cosa que hacemos muchas veces al día y es una puerta de entrada a poder trabajar muchos aspectos, ¿no? Como el reciclaje, la economía circular, a través de hacer un taller de cocina se pueden trabajar muchísimas cosas respecto a la prevención de residuos, ¿no? Del uso de plásticos, del uso de tuppers, ¿no? O de recetas. Entonces también creemos que el comedor escolar es un gran espacio muy privilegiado para trabajar estos temas. Y no nos quedamos solo en las personas más jóvenes, ¿no? Que son el futuro, que evidentemente hay que ir trabajando con ellas, sino que a veces conocimientos, ¿no? Tradicionales o culturas que teníamos muy claras se han perdido, ¿no? Y por eso también estamos intentando recuperar ese conocimiento, ¿no? Esas maneras de hacer de personas más grandes, ¿no? De 60 años, pero también a veces tenemos una idea muy naif de que, bueno, si eres grande no tiras, ¿no? O ya sabes reciclar porque... Pero, claro, allá hay personas grandes que no pasaron la guerra, ¿no? Y creo que hay que hacer espacios de intercambio, ¿no? Entre conocimiento, recetas, pero también formar a las personas mayores. Tienen mucho conocimiento, pero también tienen interés de saber cosas nuevas. Y esto es un proyecto que hacemos, que le hemos llamado Sabias por el Clima, ¿no? Que trabajamos con mujeres y hombres de más de 60 años. El comedor, como decía, y Gorka, tengo claro que me quedan 2 minutos, ¿eh? No sufras. Estamos trabajando la prevención, y la prevención es Se puede canalizar excedentes, como por ejemplo el proyecto de Nevera Solidaria demuestra, ¿no? Que hay maneras y mecanismos de hacerlo de manera saludable, teniendo todos los protocolos de seguridad alimentaria, pero también se puede trabajar la prevención y no llegar a generar tanto excedente alimentario, tanto en cocinas, ¿no? Haciendo una mejor gestión, como en lo que es las mesas, ¿no? Los comensales. Y para eso desarrollamos diferentes proyectos de medición, de sensibilización, de trabajar con la comunidad educativa, empoderarlas para desde un diagnóstico de cuánto están tirando, pensar soluciones aplicadas en su comedor o en su escuela, ¿no? Y que sea los propios niños, niñas, monitoras de comedor que propongan las soluciones. Campañas de sensibilización, como mil y una se han hecho, ¿no? Alrededor de la sensibilización del desperdicio o el aprovechamiento alimentario. Y por último, ya la última idea que quería trasladar es que los municipios también pueden ser ciudades y municipios comestibles y que desde del urbanismo y cómo se decide y se planea la ciudad, también podemos incidir en las conciencias de nuestros vecinos y vecinas, y el simple hecho de tener unos naranjos, ¿no? Que no será el caso de seguramente vuestro, no naranjos, pero igual hay otros árboles o arbustos, ¿no? Que dan un fruto que podría ser comestible. Eso, nosotros estamos haciendo un proyecto que le llamamos Urbanita, ¿no? Donde lo que queremos es que las ciudades sean ciudades comestibles y que la ciudadanía, a través de despigar, ¿no? De recuperar En este caso son naranjas, pero también lo hemos hecho con olivas de olivos en rotondas. Estamos probando si los dátiles de las palmeras. Queremos hacer que el espacio sea un espacio común, que la gente se lo sienta suyo y además eso se transforme y lo podamos comer. Y para eso también trabajamos, ¿no? con incidir en leyes y cambio de comportamiento. Y hasta aquí. Gracias.